Goizeko 7:00 pasatxo, guazen gaurko gara eta naizen editorialarekin. Itxurakeriak paralisiarekin ordaintzen dira. Urtebete falta da Euskal Herrian hauteskunde ziklo berri bat abiatzeko, baina alderdien arteko lehia oso zabalik dagoia da. Eta zergatik ez esan, lehia bereziki zabalik dago legealdian zehar kanpainan esan hitz zituzten gauzak egin dituzten alderdiei dagokionez. Hau da, EAJ eta PSE. Herritarrek Euskal Autonomia Erkidegoko erakunde nagusietako gobernukideek atzo eskaini zutena baino zerbait gehiago merezi dutelako politikoki. Aitor Estebanen meme bat argitaratzea PSEren kontu ofizialetik benetan penagarria da. Ez du inolako justifikaziorik, ez da humorearena ere. PSEren meme horri beharko ez luken kategoria bat aitortzea eta horregatik goi mailako bilera bat bertan bera uzte aldiz nahasgarria da. Politikak antzerkitik asko du, baina gehiegizkoa denean zigortu egiten da azkenean. Zarataz zaratago talka hauek ondorio praktikoak dituzte. EAJak ez zuen babestu atzo Madrilen alokairu kontratuak 2 urtez luzatzen zituen dekretua. Era berean ikusten da PSEk ez zituela ongi hartu Estebanen hitzak estatus berriaren negoziazioen ustezko aurrerapenei buruz, beto eskubidearekin sentitzen diren eremua izan baita euskararekin gertatzen zaien bezala, eta aurrekariek arrazoia ematen diete sozialistei orain arte. Benetan zaila da Imanol Pradales lehendakariak bere garaian aurkeztutako politikan ereduzko jarduteko itunetik hain urrun beharko lukeen liskar horietatik zerbait argi ateratzea. Jabetzen aldira gobernu bazkideak politikaren eta erakundeen sinesgarritasunari egiten dioten kalteaz. Gurpil zoro bat dau egia esan. EAJak euskara edota estatusa bezalako gaiak EH Bildurekin adostuko lituzke, eta Bildurekin ere PSek etxebizitza politika ambiziotsuagoak onartuko lituzke. Bi esparruek estatutua eta etxebizitza gehiengo zabalak dituzte Euskal Herrian, eta EH Bildu dago horren ardatzean. Hala eta guztiz ere, EAJak eta PSek obsesiboki betoa jartzen diote ezkerreko subiranismoari, naiz eta objektiboki hauekin euren artean baino helburu politiko gehiago partekatu. Emaitza da Euskal Autonomia Erkidegoak onartu ezin duen zeharkako paralisia. Gobernagarritasun zaharketu horrek herritarren eskaerei erantzungo dien eredu irekiago, pluralago eta zintzoago bati eman behar dio bidelen bailen. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Zalak ere errepasatzen hasiko gara etxetik, gara egunkaritik egunero bezala titularrak elkarrizketa batean esandakoak dakartza. Denis Itxaso etxebizitza sailburua izan genuen atzo hemen, naiz irratean, eta esan zuen etxebizitza gizarte kohesiorako lehen gaia dela. Bestelako kontu bat ere azalean, absentismoaren gezurra salatu dutela sindikatuek lan osasunaren eta segurtasunaren nazioarteko egunean Euskal Herrian hildako 84 langileak irudikatu zituzten ekimen batean. Donostiako alderdi ederren, momentuko argazkia dator gaurko azalean. Eta horixe bera atzoko alderdi ederren intersindikalak egindako ekimena dakar berriak azalera ere. Lerroburu nagusian bestelako kontu bat nabarmendu du. EAJak uko egin diola Moncloarekin biltzeari PSek zabaldutako txio lotxagarri batengatik. Eta deiak ere hildo berdinetik Moncloak EAJari egindako bisita zapustu duela dio meme sumingarria zabalduta. Notizias de Gipuzkoak memea bera ekarri du azalera. Adimean artifizialak sortutako irudia da, Aitor Esteban buruzailei jeltzaleari egiten dio trufa estatus berriaren negoziazioarekin duen baikortasunagatik, eta egunkari honek aipatzen du ere bestalde Irunen pertsona bat hildela tiroketa baten ondorioz. Diario de Noticiasek dio alokairuen luzapena bertan bera geratu dela Alderdi Popularrak, Voxek eta Iluntza alderdiek atzera bota dutelako kongresuan. Eta Diario de Navarrak Nafarroako batez besteko familia batek urteko diru sarrera gordinen herena ordaintzen duela zergetan dio. Lerroburu berdina daramate El Correoren
bi edizioek eaiotak eta pesek krisirik larriena jasan dutela aurretik aipatutakoaren, hildo berdinetik sozialistek Esteban Barregarri utzi dutelako memearen bitartea. Zera eta Arabako alean, bargazkia da nagusi, San Prudentzio eguna ospatu zutelako atzo Arabarrek, Armentiako zelaia ikusten da argazkien, neska eta blusa esbeterik. Eta Bozento taldearekin amaitu Eldiario Baskoren kasuan, El Correok erabili duen titular berdin-berdina PSek zabaldu duen Aitor Estebanen inguruko meme hori. Goizeko 7 eta 38 minutu jotzear, unaino gaurko azalen errepasoa. Kulturklik. Badugu musika, antzerkia, dantza. Kulturklik. Badugu zinema, magia, zirkoa. Kulturklik. Badugu literatura, artea, bertsolaritza. Kulturklik. Kultura agenda osoa atari bakar batean. Kulturklik.euskadi.eus. Badugu plana. Kulturklik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Informazioaren aria, naiz irratian. Azaldu hobeto ez nagoela, eguna ilundu dela, zurekin isketan barikutik tana biluzik atera dela, zaguzar baten antzera, bigarren ezenaren bat, tristeak lanean sistema berean tani burua galtzeak, ohituta ez nagoela, nire burua zaintzera, ta zuk erantzuten banauzu berriro leiotik nogala bera, da egunaren arabera, eski sentitzen azela, buruan nekea, kabo bakea gudaleku puta honetan, Dragoiaren egaletan, katana eskuan baduen laguna esnatzeko saiakeran, bidali pribaturen bat, azken orduko mezu bat, abesti ardaldunen bat, atzerriko hitzek ekarri dezaten lasaitasun nagurera, ekaitza etzean dela, etzaia etzean dela, ispiluaren barnean, ta begitzen dudanean, zaila da begietara, buruan nekea, akabo bakea gudaleku puta honetan, Dragoiaren egaletan, heriotzaren aldean, herriotzaren atzean, banaka galduta geratzen garen hau ez dakigula zer izan, ez dakigula non izan, eitzaki berrietara, abiatzea ernezera, markatu eragozpenak, ekaitza etzean dela, etzaia etzean dela, ispiluaren barnean, ta begitzen dudanean, zaila da begietara, buruan nekea, akabo bakea gudaleku putonetan, Dragoiaren egaletan, heriotzaren aldean, herriotzaren atzean, banaka galduta geratzen garen hau ez dakigula zer izan, ez dakigula non izan, aitzaki berrietara, abiatzea rizela, markatu eragozpenak. Goizeko 7 eta 51 minutu, asteazkena dugu apirilako 29, amaitzen ari zaigu, apirila, laizter datorkigu maiatzaren bata ere, eta ez dakit, gaur Joar gure teknikari magisimoa patxangero esnatu zaigu, ez dakit zer gertatu zaion. Bueno, tira, Lander Martínez, egunon. Egunon, Salva, eta egunon entzuleok ere.
Ez aurpegi jarri du jo. Joarrek, arpegi arrero jarri du, ez dago batxan gero, ez parrez ikusten dut, baina zaki da usartuko den zerbait esatera bera hortik. Ez esaten dize buruarekin. Zer modut, Lander, gaur zu eta bio bakarrik egongo gara. Gaur tertulia orduan jende gutxirekin, elkarrizketa esan dezakegu, ez? Biren artekoa. Ondo, esnatu zara gaur? Ondo, bai, astearen erdia egin dugu. Bueno, erdia batzuk, esan nire astantan aste burua tokatzen zait beraz, oraindik. Maiatzaren bat tokatzen zaizu. Orduan, esango dugu astearen 130 egin daukadala behintzat, nezkexatuko. Beti basoa erdi betea ikusi behar dugu, segaztu behar gara, bestela ez dugu iraungo, aste buruzoa hemen animoekin. Egia da. Eta zer duzu, urrengo astelena eta martitzena libratuko dituzu? Astelena, asteartea eta asteazkena. Bai, gero hiru egun segido, beraz, datorren asteare mutxe izango dut, nezkexatuko. Hori da. Eta gainera eguraldi hona dator, hori nahi du pentsatu. Ez azkarri esan hori zaloa, gero gafatzen ditugula gauzak. Normalen egia da gero, eguraldi txarra, nik beti esaten dut, Donosti inguruan behintzat, aste osoan eguzkia egiten du, eta aste burua iristen denerako, hor iristen da euria, baina, gaur egun euritxoa daukagu, beraz, aste burako ere pixka bat eguzkia ateratzen den, eta nire jaiogun horietan ere eguzkia daukadan. Bai. Lander, asteburuan lana duzu, baina bestelako planik egia da asteburutan lan egiteak ematen duela tartea ere, ez? Gero egun aprobetxatzeko. Bai, azkenan goizean sartuz eta gero ematen dizu denboratxean bazkaltzeko, eta arratsaldea libre, beraz, gainera denok igor asteburuetan gauza gutxiago gertatzen direla, ez? Printzipioz, nik espero dut justu asteburu honetan ez egotea beste... Hori ere ez esan ozenegi, gero gertatzen dira ez ustekoak. Nazioartean mesedez lasaitasuna manten dadila, mesedez, guztiongatik baino niratik ere nilanean ibiliko naizela redakzioan. Oso ondo, eta hori planik baduzu astebururako, edo egia da, goitzan, pentsatzen, neguan egoten gara horrela hibernatzen, eta sasoi honetatik aurrera, bapatean hasten dira, zenbat gauza, Bizkaian adibidez, asteburu honetan, edo nire inguruan bintzat, pila gauza daude. Egia da, neguan gainan ikuste dut, gauten da dinamika horretan ez agian, etxean gustora gozaudela, baina behin eguzkia eta bero hasten dela dena daukagu kalean egoteko gogoa, ez? Eta aukera pila egoten dira. Nik esan asteburu honetarako ez dut planik, esan dakoa, naiz eta tarte txori daukadan ez dut ezer prestatu ere ez esan dezakegu, suposatzen dute plan tristea ez daien tristea, baina betiko gure parrokian, ebilko garela kuadrillakoak ez, antiguo inguruan, eta datorren asteburuan hor emango dit tartea zerbait prestatzeko, eta bian kanpora joateko ere. Oso, ondo. Ez dira Laizterregiako jaiak? Asmatzen ari naiz? Ez dakit, ez esango nuke orain, ez uste dut iraila durrian izaten direla. Ez dakit, enago oso ziurraia da, nik beti esaten dut, ni antigotik kanpo gutxi ateratzen naiz. Nik behin tunela zeharkatu kontxatik aurrera, esaten dut beti Donostira noala, eta pasaporte gabe nabil, beraz, tentuz hartzen dut. Aki dena gero, ekaineko lehenengo bigarren aste tarte horretan, auzoko jaiak adibidez baditugula, baina... Nola, antiguokoak? Bai, egia da, auzan urtean ditugula 3 edo 4 jai urtearen arabera, giroa ez da falta, baina bai, egiten dute ez doka 13 dago ekainaren lehenengo eta bigarren aste inguruan, eta hor frontoian afari herrikoia egiten da, eta kontzertuak egoten dira, beraz, ez dira auzoko jaiak berean, baina esaten dugu udako auzoko jaiak direla, ez? Estazio bakoitzak bere jaiak ditu, eta guk Antiguon ez daukagu aitzakierik ez jaiak egiteko egia esan. Horixe esatera nindoan, Antiguon ez duzuela gehiagirik beharre jai bat antolatzeko. Hori da, oso ondo. Begira, nik asteburu hau badute kompletua, egia esan, maiatzaren batan, noski, hor kalera irtetzeko deia eginda dago, ostiraletik hasi eta larun batera Lehartibaiko ralia, ez dakit, rali begira garatzea daukati dazten. Porrontxoak eta intxaurrondokoak dira ikasturte hasieran, ikasturteko lehenak. Iraila. Bai, lapsus. Hanga duten ebilen orduan, gutxi gora bera, duela urte asko egon danago, beraz, zehozte kontrolatzen dut. Bai. Hori, Lehartibaiko ralia,
Igandean bizkargira igoera, hori ere, memoria historikoan eta dabiltzatenak izango duten eguna kalendarioan apuntatuta. Laster datozelelek eitira iparraldeko haizeak, iparra eta hegoa nahasten diren asteburua izaten da, eta, egitera zabal eta kompletoa horre, beraz, deskantzatzeko tarte gutxi. Hori zuk nahi dut, hori ere deskantzatzea da zalo azkenean, beste modu batean. Gehiago gian gozatzea deskantzatzea baino gozatzea ere deskantzuaren parte da azkenean, ez? Bai, egia da. Aukeratu behar da edo, siesta edo parranda. Akaso agian parranda aukera behar da, ez? Parranda edo giro horretan ibiltzea. Ni gehiago naiz, gaueko parranda, gehiago naiz, flipatu ere egin zaloa. Orain naiz, eguneko parranda zaleagoa gauekoa baino. Hori adinaren kontua izaten da, Lander ni baino nagusiagoa zara. Ni ez dudalako parranda ez egunez ez egiten egia. Hori bai dela adina. Niri adibidez beti eman dit pixka bat gogo gutxi estropadak izaten direnean Donostian, beti egitura dugu, ez? Guardia aldera Donostira jun, pote batzuk hartu hor, bokadilloren batzuk jan, giroan, baina esan, nila azkenean aspertu naiz egunean zeharreko parrandaz, azkenean lotzen dutelako ere jaigiroa gauarekin agian izan daiteke, ez? Eta dena ainarki ikustea, eta agia da ere, pixka de heldutxoen agola, ez? 30 gertu, bagian, berez amaten dutelako, ikastetxetan ez dutenez klaserik, aur guztiak ikustea parrandan. Ni ere hor egon naizela, guztiok egon gara hor, baina, agian ezakit, giro desberdina da. Giro desberdina edo zuk bizitzen duzu desberdin. Bai, aitondu egon naizela, onartu behar dut, ez dago besterik. Osan, gaur esan didazu, barre egingo dugula. Bai. Baina ez dut oso ondo ulertu zeren inguruan. Barre egingo dugu pertsona baten inguruan. Gaizki dago jende azparre egitea, baina, ultra baten kasua denean, edo pertsona bat dela pixka bat, nola esango dut, agitatzailea, ez? Ondo da, barre egitea horretaz, ez? Eta, nik uste dut entzulen gehiengoak, eta zugure zaloa ezagutuko duzula esan da, Albise Perez, sasi ospetsu hau, ez? Bere garaian, hau asiztela Telegrameko kanalen bitartez eta horrela buloak, informazio faltsua zabaltzen, eta bere hildo politikoa eskuinari eta ultra eskuinari oso lotua dagoen pertsona bat da, egiaztatu da, berak zabalutako informazio asko gezurra direla, eta duela urte gutxi partidu bat sortu zuen, eta Europako Parlamentuan ordezkaritza lortu zuen. Eta, esandakoen artean, esan zuen adibidez bere soldata banatuko zuela bere jarraitzaileen artean, jada 2 urte daramatza soldata hori banatu gabe, esan behar da, eta dago kontu bat ere Twitterren izan, egunero igotzen duela Albisek, eman du bere dirua, ez hori dela bakarrik eguneroko txio hori. Eta esandako beste kontuen artean, bera europarlamentaria denetik ere ezkutatu da asko europarlamentari bezala duen immunitatean, ez? Basakeriak esateko eta pixka da gorroto mezuak zabaltzeko ere, bere partidua se acabó la fiesta ditzen moduan, berari ere festa amaitu zaio. Eurokamarak adostu duelako immunitatea kentzea, eta Espainiar estatuan auzitegi gorenak deklaratzea dituko du, gorroto delitu batengatik Valentziako fiskal baten aurka. Orduan, nik esan dugu, parra egingo dugu berataz, merezi duelako, eta gainera pixka bat ironikoa delako, ez? Se acabó la fiesta, ditzen dela arderi, bera dela oso, la fiesta, bazkenean bukatu zaio festa, orain, aurpegi eman marko du, egia da kasu hau ez dela bakarra, gaur egun Albise Perezek 5 kausa ireki ditu oraindik, gehienak lotuta bai gorroto mezuekin eta bai informazio faltsua banatzearekin, eta tartean ere hildo politikoen da datorren beste jende asko bezala bere alderdiaren finantziazioaren opakotasunagatik. Hor ere, azkenean ikusten da dena biltzen duela, ez? Gorroto mezuak, diruara hondik atera den, desinformazioan ikusten dut eguneroko kontu bat dela, perfil hauen barruan. Orduan, nik esan dut, parre egingo dugu, eta pixkat izorratzea ere. Hemen gaizkiago jendeaz parre egitea, baina horrelako jendeaz parre egin behar da, eta esan bezala. Azkenean, pertsona hau
politikan esan dezakegu sartu aurretik, egia da gero politika ez duela egiten, baina izan dela beti sare sozialetan ere sua piztu duen pertsona bat, dela azkenean eztabaida eragitea, eta askotan esaten da, adibidez estatu batuetan horrelako figura asko daudela ez, baina ez gara hain urruti joan behar, azkenean Euskal Herrian horrelako figurak badaude azkenean, nahi duten bakarra dela eztabaida sortu, krispazioa eragin herritarren artean, eta tamalez... Eztabaida sortu ideologi konkretu bat elikatzeko. Hori da, eta denok dakigu gainera ez dela... Ez duela sostengu politiko handirik gainera, ez dira esandakoa desinformazioa zabalduz, pertsona oso ospetsua zen ere gorroto mezuak bialtzagatik pertsona migratzaileen aurka azkenean, eta pena da tamalez jende asko trampa honetan erortzen dela, ez duelako ez gogorik, edo agian ez duelako intentziorik ere ez, benetan informazio hori kontrastatzeko, benetan arriskutsua dena. Beraz, nik pertsonalki, Zaloa, kasu hau jarraituko dut, zer gertatzen den, eta gian Twitter kontu bat egingo nik ere, egunero esaten, orain albizeri, bere dirua ez du donatuko, baina tokatuko zaio ordaintzea esandakoengatik, eta azkenean bere kintzen erantzule izan beharko da. Bai, honekin lotuta aipatu dezakegu ere, begira, Iñakirekin egona izaguraldi eta hartulian, PSren eta EAJren artean gertatu dena hitz egiten. Ez dakit, egon gara hitz egiten apur bat, ea denako alio duen. Ze seriotasun gutxirekin hartzen duten batzuek politika edo politika egiteko modua, ia estrategia guztiak zilegi diren, ia alderdi politiko batek satira erabiltzea edo memegintza edo dena delakoa erabiltzea, beraien benefizio politikorako edo zilegi den, kanpaina egiteko moduak eraldatu ote diren, ea kanpaina egiteko modu guztiek balio duten, hor, milaka galdera egon daitezke. Eta aipatu duzu Albixe Perez, eta aipatu genezake ere Bito Kiles. Bai. Iezarri dela epailearen aurrean ere. Bai, eta honek berezi eta gero, niri horrek barre eragin zian, Ibaia galdetu zionean, kasua ezagutzen zuen, hautzen eritzen kasua eta esan zuen ez tekiela ezer, eta horrela, eta batzagoela ez dakit audio bat edo bideo bat, bera aitortzen, etzekien hori aurretik eta gainera, hori jarrera oso arroizkoarekin esan dezakegu epaiaren gana iritsi aurretik, baina horrela izaten dira, denak oso arroizkoak dira, gero epaiaren gana iritsi aurretik hor. Nik, Zaloa, gero ere zalantza daukat azkenean, pertsona hauek gero askotan ere libratzen direla, justiziagatik, badukatelako gaitasuna, azkenean atzean dituzten lobby guztiek ere diru asko sartzen dutelako, ez? Eta erresagoa da beraien defentsa sostengatzea. Eta honekin burura atorkita adibidez, Ane Lindane humoristaren kasua berak krufadina abiatu duela, azkenean gorroto mezuagatik salatu du abogados kristianos oso elkarte demokratak, ez? Eta progresistak, baina bagian beste sektore batzuetatik ez dagoelako gaitasun hori defendatzeko benetan, eta gero badaudelako beste pertsona hauek atzean dituztela lobiak gorroto mezuak eta agenda guztiz politiko bat dutelatzean, eta tamalez pertsona hauek badutelako beraien burua defendatzeko aukera, edo beraien burua defendatzen dioten beste batzuk atzean eskubeltz bat esan dezakegu. Bai. Eta zerbait horren inguruko ondorioren bat aterakoa da urteak igaroko dira hori gertatu aurretik, hauek biek hiperdiak guzti salbatuta dutela ematen duelako. Ziurrenik bai. 5 minutu besterik ez goitzeko 8 heltzeko lander geratuko ginateke honen inguruan luze hitz egiten, horretarako ematen duelako luze hitz egiteko, baina Ikerren kantu proposamen entzun behar dugu, ea zer dioan? Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz. Gaur musikariak ez du tarterik izango. Gaur Bilbon izango garelako, Europe Cup finalea kontatzen, Bilbao Basket eta Salonikako Paoken arteko norreiagoka. Eta, miribilan beste hainbat kantxatan bezala, badira kantu batzuk propioki erabiltzen direnak ez taldea gora ekartzeko. Eta, aspaldien ez izan, egiari zor, miribilan, baina bai kantu hau baina gehiagotan erabili izan dela. Ez dakit gaur egon erabiliko duten edo ez, baina erabiltzen zen, eta taldea asko gustatzen zaidan ez, The Who taldearen Baba O'Reilly
kantua ekarri dizuet, esan da bezala, hau erabiltzen zen taldea gora ekartzeko kantuetako bat. Behintzat hau izaten zen, Bilbon, Miribilan, eta, horregatik ekarri dizuet. Gaur, 6ko desabantailarekin hasiko dira bilbotarrak, beltzezko gizonak, eta buelte eman. Eta garaikurra etxean geratzen den, ikusiko dugu. Kontatuko dizuegu, 8 gardango itxagoetatik aurrera, hemen naiz irratia. Egun hona izan, aio. Hortxe deju taldearen Baba O'Reilly kantua, eta zer nolako kantua, Lander, bada gustura entzungo nuken kontzertu bat. Bai, abesti pili sartu berria eta abesti mitikoa esaten ari gara, bai, aski ez daguna. Bai, ez dudana oso ongi ulertu da, zerrekin gaurko finalarekin zergaitik lotu duen, naiz horrekin geratu, horrekin, kantu honekin ospatzen, ez dakit. Hori zurnariko galdetu beharko diegu. Agian izango dute izpide gaur arratsaldean, norkoiagoka, batzutenean jarraitzeko aukera izango duzuelako hemen naiz irratian, Iker Gurrutxagaken esan duen bezala, eta agian jarriko du Ikerrek ere kantu hau, tarteka. Agian partidu hasteko edo, lehen esaten genuen, oso intro baten kantua izan daiteke, agian horretarako erabiliko du edo... Egia da. Horrela, ematen dio indarra egoerari. Da, pixka psikodelikoa ere. Bai. Ondo dago. Psikodelikoa izatea ez da txarra, badago musika estilo psikodelikoa dena. Baina begira, 15 segundu besterik ez goizeko 8:00 beraz, kantuarekin, itxiko dugu tertuliatxoa. Ondo izan, Lander, gero arte Pegi. Gero arte. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Absentismoaren gezurra salatu dute sindikatuek lan osasunaren eta segurtasunaren nazioarteko egunean. Prebentzio eta ikuskapen aldarrikatuz, iaz Euskal Herrian hildako 84 langileak irudikatu dituzte Donostiako Alderdi Ederren. Salva Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, bere mezua patronalari bideratuta absentismoarena enpresariek zabaldu nahi duten gezur bat dela berretsi du Garbiñe Aranburulabeko idazkari nagusiak lan eta bizi baldintzen kaskartzea arrisku psikosozialen baliokide dela ohartarazi du Garbiñe Aranburuk berak. Prekaritateak, lan erritmo altuek, soldata baxuek, etxe bizitzarako arazoek, guzti horrek jendearen osasunean eragina duela. Guzti horrek dakarrena da arrisku psikosozialen gorakada bat. Izaralditik urte betera berriz, buru jabetza energetiko eta teknologikoaren aldeko manifestu kolektibo aurkeztu dute Izarkom eta Goiener enpresek beste hainbat eragilerekin batera.
Azaldu dutenez, krisiak agerian utzi zuen gaur egungo sistema energetiko eta teknologikoaren mendekotasuna eta zaurgarritasuna. Zergaitik kontraesan hori? Bada, ontzat ematen dugulako gure oinarrizko beharrak, energia edo komunikaziorako teknologiak esaterako, oligopolio handiek eta multinazional gutxi batzuen eskuetan ustea. Eta arlo ekonomikotik ere esan beharra dugu, datorren urtetik aurrera Pasaiak, Lezok eta Errenteriak ondasun higiezinen gaineko zerga aplikatu ahal izango diotela ofizialki Pasaiako portu agintaritzari. Mugarri hau EH Bilduren ustetan portuaren inguruko herritarrekiko dagoen zor historikoak itatzeko lehen urratsa izango da. Mikel Arruti, Lezoko alkatea. Egin beharreko moldaketak egin, portua ezaugarri berezetako ondasun gisa kalifikatzeko. Eta horrek udaloi portuari dagozkion zergak kobratzea ekidin digu. Posten gara hori aldatu delako. Baina alare, esparru politikotik albiste esanguratsu eta errekzioak eragiten jarraituko duena, jakina denok buruan duguna. EAJ eta PSren arteko azken txalaparta. PSren txio baten ondorioz, bertan bera gelditu da, Aitor Estebanen eta Eneko Anduezak gaurko zuten bilera, jeltzalek lotxagarritzat jo dute, adimen artifizialaren bitartez, Euskadi Buru Batzarreko burua igerileku batera botatzen erakusten duen irudia. Estebanek Euskadi Irratian egindako elkarrezketa baten ostean piztu da guztia, bertan adierazi duenez, jeltzaleen EH Bilduren eta PSren arteko elkarrezketetan aurrera pausoak eman dira estatus edo estatutu erreforma berri bat adosteko eta adostasunerako aurrera jarraitzen dutela nabarmendu du. Bai, aurrera jarraitzen dugu, eztabaidatzen, paper barriak, gai barriak eta bar. Nik ez dut eperik ipini gure, baina bagabiltza. Horren aurrean, PSek isa sare sozialean erantzun du, orain ura dagoela estatutu berriaren igerilekuan. Eta ura ere izango da, Lemoizeko arrain aztegian, hor bertan planteatzen diren galdera ugariak argitu arte itxarongo duela EH Bilduk esan du, udalak ere azaldu du prest dagoela erakunden arteko elkarlanerako proiektua nola egokitzen den ikusteko. Iker Casanova. Ez dauzka elementuak esateko ia proiektu horrekin bat egiten dugun ala ez, informazio nahikorik ez daukagulako. Eta Eguzki eta Greenpeace talde ekologistek berriz, Lemoizko arrain aztegiaren aurka egin dute. Eguzkik salatu duenez, ekimenak bertan bera uzten du kutsatzen duenak ordaintzen du printzipioa, Iberdrola bere arduretatik salbuetsi delako. Eremuaren berreskurapena herritarren kargu egingo dela aipatu dute, gaur-gaurkoz 2,5 milioi euro publiko erabiliko direlarik dikearen berreskurapen lanetan. Eta kirol arloan 6 puntutik gorako errenta lortu beharko du ezinbesten Surne Bilbaok, Salonikako PAOK hartuko baitu asteazken honetan Miribilan zazki bigarren urtez jarraian jokatuko dutelarik, FIBaren Europako garaikurra irabazi al izateko eta prozesu guztia amaitu al izateko. Naiz Irratian zuzenean jarraitzeko aukera izango duzue partida, iluntzeko 8 laurden gutxietatik aurrera. Joanekoan 73-69 galdu zuten Surne Bilbaukoek eta leia estua espero da finalari buelta emateko prest ikusten du taldea Mikel Odriozola taldeko entrenatzaile laguntzaileak. Berronka polit bat izango da guretzat, azkenean bigarren partida Bilbao jolastea, hemen Miribian jolastea berezia da guretzat, eta erronka hori hartu nahi dugu eta partida irabaziko dugu. Bakigu PAOK oso talde sendoa dela, 6 puntuko desabantaia daukagula, baina oso gotxu haude eta konfiantza altuarekin hori lortzeko gai garela eta gure zalegoen artean dena errezago izango da. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidetan badu nabarmentzeko jazoerarik? Goizero bezala, pegi, ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Eguraldi kaskarra izango dugu gaurko honetan, lehen euri zaparradak goizeko lehen orduetatik izan ditugu eta xehetasun guztiak eskainiko dizkigu Iker Ibarluzeak. Eguraldia erabat ezegon kortuko zaigu asteazken honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta han hemenka zaparrada txiki batzuk botako ditu, bereziki Bizkaia eta Araba mendebaldean eta Pirinioetan hala ere oso gutxi botako du eta gainera goizean zehar pixkanaka giroa lasaitzen joango da, eguerdi alderako erabat aterik geratuz. Eguerdian, arratsaldeko lehen orduan, zerua argiago agertuko zaigu eta giroa lasai izango da, baina arratsalde erditik aurrera berriro ere bero hodeiak garatu eta ekaitzetara joko du. Arratsalde erditik aurrera lehenbizi ekaitzak bereziki Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian emango dira, tarteka gogotik botaz. Ondoren, Ilunabarretik aurrera eta bereziki gau partean mendebaldetik barrena beste ekaitzaldi bat sartuko da eta orduan
Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan ere ekaitz handixamarrak izatea espero da eta ez da bazertzen gainera uneren batean kaskabarra botatzea ere. Haizeak hegotik eta bizi joko du, naiz eta goizeko lehen orduan Bizkaiko kostaldean ipar ukitu bat izango duen, temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 10 eta 14 gradu bitartean errendituz, maksimoek aldiz ipar isurian gora egingo dute, hego haizeari esker, hego isuri aldean aldiz behera, ipar partean maksimoak 22 eta 26 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isuri aldean aldiz 20 eta 24 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak gaurkoan Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean, baina bereziki Lapurdin. Edelteietxea teknikan apirilak 29 da, asteazkena. Informazioaren aria. Peseren txio baten ondorioz bertan bera gelditu da Aitor Esteban eta Eneko Andueza gaurko zuten bilera. Jeltzalek lotxagarritzat jo dute adimen artifizialaren bitartez Euskadi buru batzarreko burua igerik leku batera botatzen erakusten duen irudia. Estebanek Euskadi Irratian egindako elkarrezketa baten ostean piztu da guztia bertan adierazi duenez, jeltzaleen EH Bilduren eta PSeren arteko elkarrezketetan aurrera pausoak eman dira estatus edo estatutu erreforma berri bat adosteko eta adostasunerako aurrera jarraitzen dutela nabarmendu du. Bai, aurrera jarraitzen dugu, eztabaidatzen, paper barriak, gai barriak eta bar. Nik ez dut eperik ipini gure, baina bagabiltza aurrera. Bai, jarraitzen dugu. Horren aurrean, PSE kisa sare sozialean erantzun du orain ura dagoela estatutu berriaren igerilekuan. Horrekin batera, Esteban igerileku batera botatzen duen, adimen artifizialaren sorturiko irudia argitaratu dute, izan ere otsailean Euskadi buru batzarreko buruak esan zuen estatutuaren igerilekuan ez zegoela urik. Berehala heldu da jelkideen erantzuna, ez dagoela horrelako errespetu falta justifikatzen duen ez ertxiokatu dute. Baieztatu dute ere, bertan bera gelditzen zela gaurko aurreikusita zegoen Moncloa eta Aitor Estebanen arteko bilera. Gerora argitu da bilera hori Sabin etxean gauzatu behar zela Aitor Esteban Eneko Andueza eta PSOEko Antonio Hernandoren artean. Europa Press albiste agentziak baieztatu duenez, estatutu berria zen bilera honetako aipagai nagusia. Reakzio segituen etorri dira, Maribel Bakero diputatu jeltzaleak esan du, PSeren argitalpenak ez duela inongo justifikaziorik, baina PSeren erantzuna da, zer egingo ote duten Eusko Alderdi Jeltzalekoak haserretu baldin badira. Ez dakigu, haserreak ere eragina izango duen edo zerikusia izango duenik atzokoan, etxe bizitzaren bueltako dekretua bertan bera gelditu izanagatik, etxe bizitzaren dekretua baino zehatzago esango dugu, alokairu kontratuak babesteko dekretua dela hau, PP, Vox, UPN eta Juntsek aurka bozkatu dute, Eusko Alderdi Jeltzaleak abstentziora jo du. Señora, silencio. Señora, tiene que desalojar. Silencio. Bertaratuen protestartean bozkatu dute Espainiar Kongresuko diputatuek, Sumar koaliziokoak kidea den Pablo Bustindui ministroek defendatu du Moncloak pasaden hilabetean onartu zuen dekretua. Oposizioak bakarrik gelditu izana aurpegiratu dio Isabel Rodríguez Etxebizitza ministroa senatuan zegoela. Y hoy la ministra les ha dejado solos. Ni ella misma apoya esto. EH Bilduko Oskar Matutek Francisco Letamendiari erreferentzia egin dio bertan herria eta langilearen klaseko herrien duintasuna defendatzeko daudela esanez. Kritikoa izan da EAJaren abstentzioarekiko. Alguien le tendrá que explicar a la gente que si en el 2023, por consecuencia de los efectos de la guerra o de la invasión rusa en Ucrania, se podía votar una iniciativa como esta que planteaba congelar los alquileres y se votó a favor por algunos partidos que hoy se van a poner de perfil o van a votar en contra, ahora no merece la pena. ¿Es que acaso ha cambiado a mejor la situación de la gente que entonces vivía en alquiler? Maribel Bakero jelkideak abstentzioa justifikatu du Sánchezen exekutiboak tentsio eremu izendatu nahi duelako estatu osoa. Hoy por hoy es un signo de fracaso encadenar medidas extraordinarias mediante Real Decreto Ley, ya que no estamos ante algo puntual, sino ante una crisis estructural.
Laneko osasun eta segurtasunaren nazioarteko egunarekin bat eginez, Euskal Sindikatuak kale irten dira prebentzio eta ikuskaritza aldarrikatzeko lan istripuak saihesteko ezinbesteko neurri gisa. Iaz, 84 lan istripu hilgarri izan ziren Hego Euskal Herrian intersindikalaren datuen arabera, era berean absentismoaren errelato faltsoren aurka egin dute. Goiberategi. Labek, ESKak, Esteilasek, N etxaldek eta 3 osatutako Euskal Intersindikalak Donostian egindu manifestazioa bulebarretik abiatuta absentismoaren gezurra gure lan eskubideak defenda ditzagun lelopean euren aldarrikapenak Lakuako egoitzaren aurreraino eramanez eta lan ezbeharrak salatzeko ekintza simboliko batekin amaituz. Bere mezua patronalari bideratuta absentismorena enpresariek zabaldu nahi duten gezur bat dela berretsi du Garbine Aranburu Labeko idazkari nagusiak. Absentismoa justifikaziorik gabe lanera ez joatea da, eta hori ez da existitzen edo hutsaren hurrengoa da, eta patronala erasoaldi berri baten aurrean dago. Lan baldintzen prekarizazio bat eman da azken urteetan, prekaritatea legezko bilakatu da, soldatak debaluatu egin dira, eta soldaten erosahalmena bermatzea lortzen dugunean borrokaldi gogorrei esker izaten da, zerbitzu publikoetan privatizazio eta merkantilizazio politikak nagusitzen ari dira, eta orain patronalak lan osasun eskubideetan murrizketa berriak inposatu nahi dizkigu. Bajetan eskua sartu nahi. Lan eta bizi baldintzen kaskartzea arrisku psikosozialen baliokide dela ohartarazi du Aranburuk. Prekaritateak, lan erritmo altuek, soldata baxuek, etxe bizitzarako arazoek, guzti horrek jendearen osasunean eragina duela. Guzti horrek dakarrena da arrisku psikosozialen gorakada bat. Elak Bilbo aukeratu du lan osasunaren privatizazio eta prebentzio neurrien falta salatzeko 1.500 euroko gutxieneko soldata eskatzeko eta lan ikuskaritzak handitzea exigitzeko horretarako baliabideak handituz. Peio Igeregi Elako osasun arloko arduraduna. Lan prekaritateak langileak gaixotu egiten ditu eta patronalak prekaritateari aurre egin beharrean langileak kriminalizatu nahi ditu eta horregatik absentismoari buruz hitz egiten du. Nafarroan UGTek eta Komisiones Obrerasek elkarretaratze egin dute Iruñean zigor eredugarriak eskatzeko araudia apurtzen dutenen aurka lan ikuskaritza indartsurik gabe prebentzioak ez duelako eraginik haien arabera. Bain zuzen Lakuako osalanek eta Ministerio Fiskalak bestalde lankidetza hitzarmen bat sinatu dute lan istripuen tasa murrizteko helburu zauen ikerketa azkartu eta istripu hilgarri eta larrien gainean ez ezik istripu izan daitezkenen eta gaixotasun profesionalen gainean jardunez ere. Mikel Torres enplegu sailburu eta Carmen Adan Euskal Autonomia Erkidegoko fiskal nagusia aurren ezurren. Un día en el que tenemos que hablar sobre todo de prevención, que es la mejor forma de intentar evitar accidentes mortales y sobre todo reducir también la siniestralidad laboral. Y además también es muy importante recordar el cumplimiento necesario de todas las normativas legales en cuanto al tema de siniestralidad laboral y de inspección. Lo que queremos es mandar un mensaje de que se quiere evitar espacios de impunidad y sobre todo no relativizar lo que son las responsabilidades penales por el hecho de que haya pactos indemnizatorios. Hitzarmenak 4 urteko indarraldia du eta ez dakar kontraprestazio ekonomikorik aldetako batentzat ere hitzarmen hau sinatzea Gobernu Kontseiluak joan den azaroan erabakitakoa gauzatzen du. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 4 bidean esango dugu Lemoizko arrainaztegiak erreakzio berriak eragin dituela eta honek eragiten dituen galdera ugariak argitu arte itxarongo duela esan du EH Bilduk. Udalak berriz adierazi du prest dagoela erakunden arteko elkarlanerako proiektua nola egokitzen den ikusteko. Euskal Herria Bilduk txalotu egin du Imanol Pradalesek Basordako kalaren berroneratzearen inguruan entzuteko borondatea agertzea, baina espero du Jaurlaritzarekin Lemoizko arrainaztegiaren proiektuari buruz duten bilerak operazioak planteatzen dizkien galdera ugariak argitzeko balio izatea. Udaletik bestalde bertako alkatea Jesus Maria Arizmendi Lakuarekin hasi behar den elkarrizketaren zain dago Akuakria Basordaz herriaren hirigintza plangintzan nola egokitzen den ikusteko. Bilbon eskainetako agerraldi Iker Casanova Bizkaiko Ezker Subiranistaren bozeramaileak zuhurtzia agertu du. Oraindik ere galdera asko daudela dio. Tontan Euskal Herria Bilduk ez dauzka elementuak esateko ia proiektu horrekin bat egiten dugun ala ez, informazio nahikorik ez daukagulako. Argitu behar dugu hori bai gauza bat. Hasieratik eta hor espazio horretan pistifaktoria bat kokatzeko iragarri zenetik, EH Bilduk ez dauka ezer kontzeptualki
piscifaktoria baten instalazioen kontra. Dozein kasutan, aztertu beharko genuke proiektu zehatz hau, ikuspuntu ekonomiko batetik, letra txikia edo zenbaki txikiak irakurri behar ditugu, eta baita ere ingurumenaren aldetik ze inpaktuak eduki ditzakeen baloratzeko proiektuaren alde edo kontra gaude. Alderdi horietako batek inbertsio publikoarekin du zerikusia. Orain arte jakinda Valentziako C8 enpresak lakuarekin lankidentzan zuzentzen duen proiektura bideratuko diren 160 milioi horietatik 60 lakuak jarriko dituela obra zibilerako ala nola huts egin duen zentral nuklearreko eraikin zaharrak egokitzeko. Lakuak partzelaren eta bertan dauden aurrien jabeak ordainduko ditu gastu horiek. Argitzeke dago adibidez, partida horretan kanpoko dikea konpontzeko lanen 2,5 milioi euroak sartzen diren etorkizuneko konplexuaren baldintza operatiboak bermatzeko funtsesko elementua baita. Eta hain zuzen, testu inguru honetan ere jakinarazi beharreko datua da, Akuakria Basordas proiektuaren kontzesio hartu duen enpresa Atitlan Valentziarra dela. Roberto Zentenok gidatzen du hau, Juan Roig Mercadonako buruaren suiak. Atitlanek ere, Gaviota Industria filialaren bitartez, Vitro Service France taldearekin parte hartzen du ere, Laudioko Guardian eta Glavista enpresen aktiboak eskuratzeko operazioan. Eta berriz kontra ere, agertu dira talde ekologista ezberdinak, Eguzki eta Greenpeacek Mi Arrain aztegiaren aurka egin dute, ekimen honek lurrak berreskuratzeko kostuetatik Iberdrola salbuesten dela salatu dute. Eguzkik salatu duenez, ekimenak bertan bera uzten du, kutsatzen duenak ordaintzen du printzipio, Iberdrola bere arduretatik salbuetsi delako. Eremuaren berreskurapena herritarren kargu egingo dela aipatu dute, gaur-gaurkoz 2,5 milioi euro publiko erabili direlarik dikearen berreskurapen lanetan. Talde ekologistak jakinarazi duen beste kesetako bat da, lakuak proiektuaren berri eman duela eragindako herriei ezer esan gabe. Greenpeace taldeak proiektua bertan bera uztea eskatu du, Kantauriko kosta gaineko presioa larrituko duelakoan, talde ekologistak Basordako kala lehengoratzea eskatu du. Greenpeacek ere Iberdrola jarri du jo puntuan. Operazio honen bitartez, Sánchez Galanen enpresak 17 milioi euro aurreztuko dituela jakinarazi du. Upeneko Javier Espartzak ukatu du Santos Zerdanekin afaldu zuenik Nafarroko kanalaren esleipen adosteko. Nafarroko esleipen publikoen ikerketa batzordeak 2014 urtera jo du Espartza landa garapen kontseilari izan zen garaira. Orduan, Nafarroko kanalaren 158 milioi euroko lanen esleipena adostu zen, eta PSNeko Santos Zerdanek berriki batzordean bertan esan zuen aurreko esleipena egin aurreko gauean afaria izan zutela elkarrekin eta Espartzak berak esleipena etetea gomendatu zuela. Hain zuzen, Upeneko bozeramaileak kanalaren obren esleipenen bueltan opakotasunik ezela izan berretsi du, Nafarroaren historiako esleipen kontrolatuena izan zela esanez. Esta es la adjudicación más controlada de la historia de Navarra. Eta bere esanetan ere, Belateko obren auzia eta Santos Zerdan salatu izanagatik deitu dute ikerketa batzordera. Estoy aquí porque soy quien ha denunciado el caso Belate, soy quien ha denunciado al Partido Socialista de Navarra y soy quien ha denunciado a Santos Zerdan. Upeneko zerrendaburu izandakoaren esanetan, ikerketa batzordean egindako agerraldian bere aurkako mendekoa da informazio argitara emateagatik. Esta comisión de investigación y esta comparecencia, y quiero que le quede claro a usted, es un ataque político y personal hacia mí. Kanalaren lizitazioaren arira, Espartzak berak proiektuak geldieraztea gomendatu zuen, Zerdanek erabakia Upeneko kideren etxen izandako afari baten ostean heldu zela azaldu zuen, baina Espartzak hau bera ukatu du. Informazioaren aria. La PASEM Oksitanieraren aldeko lasterketa herrikoia Euskal Herrian bukatuko da lehenbiziko aldiz. Angelu izango da helmuga, maiatzaren 9an 10 egun eta 9 gaueko lasterkerari amaiera emateko. Biarnon, Bedoza herrian abiatuko aurtengo La PASEM eta Gaskoniako zenbait lurralde zeharkatu ostean, Euskal Herriko kostaldean amaituko da. Angelu baita Gaskoia historikoki hitz egiten den Lapurdiko herrietako bat euskararekin batera. Sarnegu deritzoa hain zuzen ere, bi hizkuntzek bat egiten duten lurraldea Euskal Herrian landak eta Bearnoko mugetan zehar zabaltzen dena. Esan bezala,
Maiatzaren 9 helduko da Okzitaniera eta honen baitako dialektoen aldeko lasterketa eta korrika egiteari utzi ostean ere egun osoko festa egitaragua izango dute martxan. Korrikan parte hartu ohi dutenei ezaguna egin zaie lapasemen funtzionamendua antzekoa da eta kilometro erosleek lekuko hartzen dute ligam deiturikoa Okzitanieraz. Eta ondoko erosleari ematen diote 10 egun eta 9 gau egiten dituzte modu horretan. Eta aipatuko dugu euskarari dagokionez ere, Urruñan katramila dugula Sebastien Etxebarne bertako auzapez berriak murrizketa handiak iragarri bai ditu euskararen irakaskuntzara bideraturiko baliabide ekonomikoetan. Etxebarnek elkartei sakrifizioa partekatzea eskatu dira, hala 250 milioi euroko aurrekontua ezarri du 26.000 euroan apalduz elkartei egokituriko ekarpena. Erabakiak kezka handia piztu du herrian eta horren erakusle, herritarranitz bertaratu direla bilkurara. Seaska eta Urruñako ikastola murrizketaren kaltetu nagusiak bilakatu dira diru laguntzak 199 murriztu zaie, 22.500 eurotik 2.500 eurotara pasatuz. Ikasbi elkarteari bezala, ikastolaren ekimenak antolatzen dituen Iturrutxa elkarteari zertxo baita hasi laguntza 500 eurotik 1.000 eurora pasatuz, baina horrek nekez estaliko du murrizketa orokorra. Egin nirekin ere euskaraz kanpaina abiatu du UEMak, beste herrialdetatik Euskal Herrira etorri, euskara ikasi eta jendaurrean aritzen diren tabernariak, zerbitzariak eta dendariak dira kanpaina honen oinarri, beraiekin euskaraz hasten diren euskaldunen aurreiritziak gainditza da helburua. Udalerria euskaldunetarako kartelak eta diptikoak prestatu ditu UEMak eta astearte honetatik aurrera izango dira ikusgai gure kaleetan zehar eta era berean sare sozialetarako eduki eta bideoak ere zabalduko dira. Informazioaren aria. Itzalalditik urtebera burujabetza energetiko eta teknologikoaren aldeko manifestu kolektibo aurkeztu dute Izarkom eta Goiener enpresek beste hainbat eragilerekin batera. 2025ko apirilaren 28ko itzalaldia oroimenian iltzatuta geratu dela azpimarratu dute, izan ere egun hartan ospitaleak, industria eta garraioa gelditu egin ziren bat-batean eta milaka enpresa zein herritarrek ondorio larriak pairatu zituzten. Urtebete igaroarren gertatutakoaren arrazoiak oraindik ez daudela argi salatu dute, baina ondorio sozial eta ekonomikoak agerikoak eta sakonak direla. Bilboko La Bolsa eraikinean eskainitako prentsaurrekoan azaldu dutenez, krisiak agerian utzi zuen gaur egungo sistema energetiko eta teknologikoaren mendekotasuna eta zaurgarritasuna. Zergaitik kontraesan hori? Bada, ontzat ematen dugulako gure oinarrizko beharrak, energia edo komunikaziorako teknologiak esaterako, oligopolio handiek eta multinazional gutxi batzuen eskuetan ustea. Eredu horrek ez du sinesten kontrol demokratikoan, onura pribatuan baizik. Eredu horrek ez du bermatzen herritarren parte hartzea, bai ordea dinamika global basatia. Eredu horrek utz egin zuen duela urtebete eta gure bizitzak kolokan jarri zituen. Egungo ereduaren aurrean, sare autonomoagoak, demokratikoagoak eta komunitatearen beharretara lotuagoak eraikitzeko beharra aldarrikatu dute, egitura komunitario horiek sortu eta babesteko bidea elkarrekin egin behar dela aldarrikatu dute. Eta horretarako, premiazkotzat jo dute kontsumo ohiturak ikuspegi kritiko batetik aztertzea eta eztabaida irekitzea. Urtebete geroago hemen gaude. Lau haizetara aldarrikatzeko premiazkoak ditugula sare autonomo, demokratiko eta parte hartzaileagoak. Beharrezkoa dugula tokiko ekonomiak eta komunitateak indartzea. Eta ezinbestekoa dugula guztionak diren oinarrizko ondasunen gaineko burujabetza berreskuratzea. Goiener eta Izarkomez gain, Olatuko, Udalbiltza, Reas Euskadi, Elala, Betxalde, Eseka, Josemi Zumalabe, Fundazioa, Ekilur, EHCOM, Talaios, COP 57 eta burujabetzaren aldeko mugimendua eragileek sinatu dute manifestu kolektiboa.
Eta aipatu beharra dugu baita ere, heldu den urtetik aurrera Pasaiak, Lezok eta Errenteriak ondasun higiezinen gaineko zerga aplikatu ahalko izango diote ofizialki Pasaiako portu agintaritzari. Mugarri hau EH Bilduren ustetan portuaren inguruko herritarrekiko dagoen zor historikoak idatzeko lehen urratsa da. Orain arte, zerga hori indarrean zegoen Nafarroa, Bizkaia eta Arabako hainbat eremutan, ez ordea Gipuzkoan. Aurrera pauso handia suposatzen duelakoan, Pasaia Donibanen eginduak erraldia Maialen Iriarte, EH Bilduren Gipuzkoako bozeramaileak Teo Alberro eta Mikel Arruti Pasaia eta Lezoko alkatekin batera. Orain arte Gipuzkoako Foru Aldundiak ez du egin beharreko moldaketak egin, portua ezaugarri berezietako ondasun gisa kalifikatzeko, eta horrek udaloi portuari dagozkion zergak kobratzea ekidin digu. Posten gara hori aldatu delako. Pasaia eta Lezoko alkateak oso pozik agertu dira, beren udalerrietako biztanleak direlako azpiegitura industrial eta ekonomiko garrantzitsu honen ondorio negatiboak jasaten dituztenak egunerokoan. Eta ipatu beharra dugu ere maiatzaren bateko mobilizazioak heldu, baino egun batzuk lehenago eman dituztela ezagutzera urteko lehen hiruhileko langabezia datuak 10.500 pertsonetako hazkunde izan da guztira Hego Euskal Herri osoan. Iazko lehen hiruhileroko datuekin alderatuz gero 12.500 langabe gehiago daude 4 lurraldetan. Herrialdeka langabezia tasa 7,39 da Gipuzkoan, Bizkaian berriz 8,42 eta Araba 8,8,8 da datua. Nafarroan berriz 9,9 kokatu beharko genuke langabezia tasa. Eta kontu ekonomikoak amaitzeko, esan beharra dugu baita ere, orainik greban jarraitzen dutela Gipuzkoako egoitzetako langileak eta egun bateko itxialdia abiatu dute Errenteriako eta Zumaiko udaletxetan, elak deituriko protesta batean. 170 egun greban daramatzaten Errenteriako Bihotz Sakratu eta San Marcos eta Zumaiako San Juan egoitzetako langileak dira protestaren protagonistak. Torridea itxialdiatea Zumaitik nahi naiz hitz egiten. Aldundiak ez digulako parcialitateaz kasu egiten. Nos encontramos aquí en el Ayuntamiento de Rentería y vamos a hacer un encierro hasta mañana a la mañana para interpelar a los políticos. Estamos ya hartas de ver que nos están ninguneando con una mesa abierta y no hay ninguna negociación en firme. Protesta ekintza hau beste udalerri batzuetan errepikatu nahi dutela aurreratu dute, 100% iraunaldiko lan kontratuak lortu arte, baita prekarietatea eta genero diskriminazioa ezabatuko dituen hitzarmen bat lortu arte. Informazioaren aria. Gaur urepe jarri dut berri. Polymarket edozein gertakarirekin apustuak egiteko plataforma da, baita gerrekin ere, iragarpen merkatuen plataforma hau apustuak egiteko moduagatik pixua eta garrantzia hartzen dabil, kriptotxamponak baino ez ditu onartzen eta informazio erreserbatua basarrera duten pertsonak dirua irabazteko modu ere bihurtu da. Nolakoa da plataforma hau, Lander Martínez, egunon? Egunon, Pellit, egunon. Entzuleok, gerrak, hauteskundeak, makrogertaerak eta etorkizun zalantzagarria. Oro har ezin da aurreikusi, baina horren inguruko apustuak egiteko aukera. Ematen du Polymarketek 2020 markatu New Yorken sortua iragarpen merkatuko plataforma garrantzitsuena da interneten bakarrik. Topatu daiteke noski ordainketa kriptotxamponetan bakarrik eginez. Hainbat herrialdek iruzurtzat jotzen dute horri aldera sarbidea debekatuz, esaterako Portugalek, Herberek edota Ukrainak. Apustuen alorrean adituek Polymarket aurretik jada existitzen den formulekin alderatzen dute, desberdintasun nagusia Polymarketen ez duzu Champions edo asteburuko partida nork irabaziko duen jokatzen, baizik eta gertakari garrantzitsuen emaitza zein izango den. Horrela egin daitezken apustuen artean Irango gerra noiz amaituko den edo Hormutzeko itsasartean noiz zabalduko den daude adibidez. Milaka lagunek beren dirua jokoan jartzen dute esan bezala kriptotxamponetan, bai edo ez erantzuna duen apustu batean. Kuotak erabiltzaileek finkatu ditzakete, beste erabiltzaileei erronkak proposatuz eta galdu edo irabazi dezaketen diruari muga argiak jarriz. Oinarrian beste edozein apustu etxeren formatu berdina du. Baina New York Times egunkariak argitaratu duenez, Polymarket eremu gris batean dago esparru legal eta etikoa, hainbat ahotsek salatzen dutenez, web orrialde hau informazio erreserbatua duten pertsonek dirua irabazteko erabiltzen dute
albisteak modu ofizialean atera aurretik. Horren adibide da esaterako Maduroren bahiketaren inguruen egindako apustu bat. Erabiltzaile batek $400,000 irabazi zituen hori gertatzeko aukerak oso baxuak zirenean. Pertsona honek informazioa zuela uste da. Kontua, Ameriketako Estatu Batuen interbentzioa baino egun batzuk gutxiago sortu baitzuen eta Venezuelaren inguruko gehien inguruan bakarrik egin zuelako apustu. Beste adibide erakusgarri bat Irango gatazka da. Pasaden urtarrilaren 14ean Ameriketako Estatu Batuen eraso baten aldeko aukerak 177koak ziren Polymarketen. Hain zuzen bi herrialdean arteko tentsioak hasi ere eginez ziren unean. Apustu webak interes gatazka argiak ezkutatzen ditu atzean, tartean aibatutako informazio erreserbatu eta klasifikatuaren erabilera. Adibidez, plataformako aholku batzorretako kidetako bat bakatu Donald Trump Jr. da, Estatu Batuetako presidentearen semea. Baliteke agian, aitak inorako aholkurik eman izana semeari edo top secret bezala sailkatutako informazioa eskapatzea agian. Gauza korrela eta Polymarketek dituen hutsune legal eta etikoak alde batera utziz, argi dago atzean milaka milioi dolarrek babesa ematen dioten formula bat dela. Hainbat inbertsio funtsek web hau eta tankera bereko beste hainbat diru mordorekin elikatzen dituzte ikerketen arabera. Bestalde, Forbes aldizkariak jakitera eman duenez, 2025ean Polymarketen eta eredu bera jarraitzen duten apustu etxeetan $54.000 milioi jokatu ziren, aurreko urtean 1.200 milioi izan ziren bitartean. Datuak agerian uzten du web hauen erabilerak nabarmen egin duela gora eta ez dirudi joera hori aldatuko denek web hau eta antzekoak lortzen ari diren entzute eta onarpen handia ikusita. Eta Arabiar Emirerri Batuek iragarri dute lurralde petrolio esportatzaileen erakundetik erretiratuko direla maiatzaren lehenetik aurrera. Erabakia, Hormuzko itsasartea ixteak eragindako krisi energetikoak ekarritako ondorio geopolitikoen testuinguruan heldu da, eta Saudi Arabiarekin gero eta handiagoa den leian. Praktikan, Golkoko bi petromonarkien austura irudikatzen du Abu Dhabik hartutako erabakiak. Gobernuak oharbidez azaldu duenez, Arabiar Emirerri Batuen epe luzerako ikuspegi estrategiko zein ekonomikoan eta evoluzionatzen ari den energia profil batekin duzter ikusi erabakiak. Hala gogorarazi dutenez, erakundean egon diren bitartean ekarpen esanguratsuak egin dituzte, munduko 5. petrolio ekoizle handiena eta Persiar Golkoko 3. zela kontuan hartuta. Horri dagokionez, petrolio hornidura doitzeaz arduratzen dena lurralde petrolio esportatzaileen erakundea uzteko erabakia une kritikoan iritsi da erakundearentzat. Bere ekoizpena ia 8 milioi jupel murriztu zen egunero martxoan. Otsailean ponpatutakoa baino 27,5 gutxiago Irango gerraren ondorioz. Horrela Abu Dhabik independentzia handiagoa bilatzen du merkatuko behar aldakorrei erantzuteko. Petrolio esportatzaileen erakundetik irteteak erakundearen kuotak atzean uztea eta nahi duen guztia ekoiztea ekarriko du edo hobeto esan da alduen guztia. Talibanak nesken hezkuntzari eta emakumeen enpleguari jartzen ari zaizkion murrizketen ondorio kaltegarri ohartarazi du UNICEFek erregimenaren debekoa 2030 urtera luzatuz gero herrialdeko biztanleriaren erdia baino gehiago funtsesko zerbitzurik gabe gelditzeko arriskuan da. Talibanen erregimenak 2021ean ezarri zuen neskatoen eta emakumeen hezkuntzarako eta lanerako murrizketak izandako ondorioak maigaineratu nahi izan ditu UNICEF erakundeak. Horretarako The Cost of Inaction, Girls Education and Women's Labor Force Participation in Afghanistan txostena publikatu du. Afganistango agintariek emakumezkoei inposatutako langabeziak eta ikasketa debekuak ondorio larriak izan ditzaketela ohartaraziz. Duela 5 urte, Afganistango neskei bigarren hezkuntzan sartzea galarazi zietenetik milioi bat neskak ikasteko eskubidea galdu dutela adierazi du UNICEFek, herrialdeak 2021etik urtero profesional kualifikatuen beste belaunaldi bat galtzen duela azpimarratuz. Debekuak 2030 urtera arte irauten badu, 2 milioi neskatorio baino gehiagori ukatuko zaie lehen hezkuntza zarago dagoen hezkuntzarako eskubidea. Dokumentuaren arabera, erregimenaren murrizketak arlo ezberdinetan ondorio kaltegarriak izaten ari dira, osasunean eta irakaskuntzan bereziki. Eskolei dagokienez, oinarrizko hezkuntzako maistren kopurua 9% baino gehiago murriztu dela ziurtatzen da txostenean. 2022an ia 73.000 ziren eta 2024an berriz 76.000 inguru. Tarte motz horretan gertatutako 7.000 maistren berakada hauek ordezkatzeko zailtasunarekin lotu dute. Guztiekin aldituko era, eskerrik asko Lander. Gero arte. Informazioaren aria. Kirol aria, naiz irratian.
Espainiar poliziak Osasunako 7 jarraitzaile atxilotu ditu, agindu judiziali gabe, gainera beste bideitu ditu ere deklaratzera desordena publikoak eta agintaren aurkako atentatua egotzita aske utzi dituzte, itxura guztien arabera Osasunak Real Madrilen aurka jokaturiko partida ostean izandako kargak justifikatzeko operazio batean. Atxileketa horiek martxoan egindakoei gehitu behar zaizkie, baita otsailaren 22an egindako beste biei ere. Espainiako poliziak borraz egindako kargen testuinguruan gazte ospitaleratu bat egon zen eta tentsio une handiak bizi izan ziren. Poliziak ostera argudiatu zuen, zailaira botila bat sartu zuen zale baten bila zeudela. Banaitzek jakinaretzi ahal izan duenez, astearte honetan atxilotutako pertsonak aske geratu dira ordu gutxira komisariatik igaro eta epaiaren aurrean deklaratu behar izan gabe, izan ere operazioa Nafarroako poliziaren buruzagitza nagusiko probintziako informazio brigadak berak agindu du eta ez epaileak. Eta 6 puntutik gorako errenta lortu beharko du Surne Bilbok asteazken honetan Miribilan Greziako PAOK Tesalonikaren aurka, bigarren urtez jarraian FIBaren Europako garaikurra irabazteko. Naiz irratian zuzenean partida jarraitzeko aukera izango duzu iluntzeko 8 laurden gutxetatik aurrera. Joanekoan 73-69 galdu zuten eta lehia estua espero da finalari buelta emoteko prest ikusten du taldea Mikel Odriozola taldeko entrenatzaile laguntzaileak. Berronka polit bat izango da guretzat, azkenean bigarren partida Bilbao jolastea, hemen Miribilan jolastea berezia da guretzat, eta erronka hori hartu nahi dugu eta partidera ziko. Bakigu PAOK oso talde sendoa dela, 6 puntuko desabantaia daukagula, baina oso gotxu haude eta konfiantza altuarekin hori lortzeko gai garela eta gure zalegoen artean badena errezago izango da. Jaume Posarnau entrenatzaileak aztertu du finala prentxaurrian, oparion alitzateke esan du, kasualidadez, bere urteguna baita gaur. Sería un muy buen regalo de lo que puede pasar mañana, ¿no? Pero también pues no pierdo de vista que no será solo un buen regalo para mí, ¿no? Sino para toda la gente que pues está tan ilusionada de que esto pueda ser posible. En lo mental me intento preparar para un partido. Eta ez da gutxiagorako izango, Bilbaoarena beteta egongo baita 10.000 pertsona ingururekin eta Bizkaia frontoiak Miribilan bertan ere pantaila erraldoi bat eta 2000 eserlekuko gune bat izango du. Naiz irratian ere norgehiagoka jarraitzeko aukera izango duzue iluntzeko 8 laurden gutxiagotatik aurrera Iker Gurrutxaga eta Xabier Larrañagaren eskutik. Eta eskubeloian berriz Betionak taldeak 24-22 irabazi dio Malaga Costa del Soli ligako playoffetako final laurdenetako joaneko partida. Bi taldeek ez dute abantaila handirik izan markagailuan lehen zati osoan zehar talde nafarrak aurre egin dio Malagari, baina ez da nahikoa izan atsedenaldira markagailuan aurretik joateko. Aldageletatik bueltan Nafarren bigarren zati hasiera oso ona izan da eta markagailua iraultzea lortu dute 17-14 aurretik jarriz. Nafarrak 5 gol goitik egon dira markagailuan, baina Malagako taldeak erreakzionatzen jakin du eta markagailua estutu du berriro eta nola azken minutuetara gol bakarreko desabantailarekin iritsi arte, azken jabetzan asmatu izanak balio izan du partida osoan zehar egindako lana ez zapuzteko eta gutxienez 2 goleko aldea lortzeko Malagako itzulerako partida erabakigarriari begira. Informazioaren aria. Lutxi Urigoitiaren kasuak jaso ez zuen sententzia eta 39 urte geroago paper judizialean idatzia gelditu ez dena, zeluloidean erregistratua gelditu da, ikusi eta jakin nahi duenarentzat sinematografikotik haratago, Lutxi eta Zuhaitza filmak jasotzen du, zenbateraino faltsutu den errealitatea lehengo eta nola zapaldu den memoria gero, honen aurkezpena izan zen atzo. Herri txiki batek finantzatutako filma da Lutxi eta Zuhaitza, Otxandio kain zuzen Landergarro filmaren zuzendariak bigarren kafean azaldu duenez, filmaren helburua Lutxi Urigoitiari justizia ematea da 1987ko uztailean jazotakoa eta ia 40 urtera.
Urigoitiaren heriotzak erantzulerik izan gabe jarraitzen du oraindik, 1987an modu lotxagabeenean zapaldu zuten aurrekoak gezurtatu ala berreraikitako bertsio polizialak frogen desagarpena eta manipulazioa epailearen etxean sartzea barne, eta bi artxibo judizial bakoitza bestea baino lotxagarriagoa 1980an lehena, eta 2000 urtean bigarrena gaur arte. Astearte honetan Donostiako giza eskubideen jaialdian estreinatutako Lutxi eta Zuaitza filmaren proiekzioak trentxarpeko jasotako haiek bizi izan ez zituztenak harrituko zituen, baina baita zerbait gogoratzen zutenak ere. Izan ere, kasu gutxi izan dira, hau bezain garratzak eta ondorioz, zigorgabetasun maila hain handia izan dutenak hilketa eta ia 40 urte bete direnean. Historiaren berreraikuntza, Inigo Iruinen lanean oinarritzen da batez ere, Euskal Abokatua ez zehaztu duenez, besteak beste, poliziaren bertsioetan jaurtigaien kopurua aldatzen joan zela eta balen aurkako txalekoa nola manipulatu zuten Guardia Zibilak Urigoitiak tiro egin ziola esateko. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Trainako San Prudentzio jaietara zoaz? Joan zaitez Euskotrenekin. Zerbitzu bereziak, kezkarik gabe goza dezazun. Informatu ordutegiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Herri urratx maiatzaren 10ean, senpereko aintziran. Mirua, Kumanomoto, Anje Dualde, Janus Lester, Olaia Intziarte, Pirritx Porrotx eta Marimototx, Kukai, Gar, La Txama, Niña Coyote eta Chico Tornado, Linton Town, Hauen eta askoz gehiago. Maiatzaren 10ean, denok senpererat, denok herri urratxerat. Eman sostengua sehaskari, gero eraik kubatu roka. Setasun guziak, herriurratx.eus webgunean. Koparen final handiko emankizun honetara FIBaren Europako Kopako garaia norden Miribilan erabakiko da eta Bilbao Basketek garaikurra etxean geratzea nahi du. Bizkarra hartu diola eta zezaskiratzea. Asteazken honetan 8 laurden gutxiagotan hasita Surne Bilbao Basket Salonikako Pau. Bai, irabazita dauka Iker. FIBaren Europako Kopako finala Naiz irratian. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz irratian. Heldu zaigu analisi mailaren tenore goizonetan ere, eta gaurkoan Laura Mintegi EHUko irakasle eta idazlea dugu gurekin, eta baitare Ane Urkiri naiz.euseko zuzendaria. Egunon? Kaixo, egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Aposten gara. Eta gainera agian azpimarratzen hasi behar da, ez da gaurkoak ostegun kutsua izan dezakela? Uste duzu hori? Bueno, batzuntzat, asteburua lanik egiten ez doan antzat. Akaso, eta gazteizkuentzat, bueno, batzuk zubi, handimo zubi, o aste osua ere jai edukitzen duz, beraz, bai, batzuntzat, asteazken ona, positibua, beste batzuentzat, aste erdia ere ez. Zure kasu hori da asteburuan izango zu? Ai, no ba. Laura, zure kasuan? Bueno, bai, egia da ez dala lektiboa, ostirala, eta bueno, bai, badago aukera daukan erentzat asteburu luzea, beste batzuek ez daukagu aukera hori. Animo behintzat lan egin behar duenari astegun honetan, baina aste honetako beste kontu bat ere bada erregai fosili gabeko etorkizunerako bidea marraztu dutela Kolonbiako Santa Marta Antozenak herrialdeek energia mota honekiko menpekotasunak oso handi izaten jarraitzen du eta horri buelta emateko ekintza zehatzak onartzea espero dute antolatzaileek.
Herbehereetako eta Kolonbiako gobernuek sustatuta erregai fosilen aroa atzean uzteko estrategiak eta bide horria jorratuko dituen konferentzia gaur bukatuko da Kolonbiako Santa Marta hirian. Bertan egingo dituzten eztabaidak 3 zutabe tematikoren inguruan egikarituko dira fosilekiko mendekotasun ekonomikoa gainditzea, energiaren eskaintza eta eskariara eraldatzea eta nazioarteko lankidetzan eta multilateralismoan aurrera egitea. Gaur egun eta oro har munduko herrialdeek erregai fosilekiko duten mendekotasuna 75 eta 90 artekoa da. Irene Belez, Kolonbiako ingurugiro ministroak asteazkenean esan zuen energia fosilaren eredu ekonomikoarekin lotzen diren gatazka belikoek premiazkoagoa egiten dutela energia horrekiko mendekotasuna gainditzeko erabakia. Casi que los países europeos, la mayoría de ellos están hoy diciendo necesitamos rápidamente encontrar energéticos sustitutos que nos hagan menos dependientes de esas fuentes, no por lo contaminantes, sino porque están asociadas a la guerra. Erregai fosilak gainditzeko hitzordua da beraz Kolonbiako eta herrialde antolatzailea eredugarri izateko bidean da. Izan ere, zenbaki ofizialen arabera, ekoizpen elektrikoaren 15,6 energia garbien bidezkoa da dagoeneko, batez ere haize eta eguzki produkzioaren hazkundeak bultzatuta. Hain zuzen, Gorka Laurnaga, esto fosilak taldeko kidea da, konferentzia asteartzela Kolonbiatik Euskal Herrira ez erregai fosile izeneko iritzi artikulua sinatu zuen naiz eta garan, Ester Galende Fossil Fuel Treaty Initiative ekimeneko kiderekin batera. Gorka Laurnaga, egunon? Egunon, mila esker zuenean tarte bat itiagatik. Oski, gaur bukatzen da konferentzia eta jakin nahi dugu, nolako jarraipena egin duzun, bete dira espektatibak? Bueno, ez da errexo jakiten, jartzeko lako konferentziak batez ere bihartik aitzin jakinen dugu zer gertatzen den, gainera horrean goizeko 3 diren aski, beraz azkeneko eguna gaur denez, pentsatzen hartuko dela erabaki haundienetako batzuk, erabakiak hartzen badira, ez baita hori ere guziz derrigorrezkoa, baizik eta lehendabiziko pauso batzuk ematea eta ibilbide bat hastea. Orduen batez ere hemendik behintzat ez da erresa jakitea zer den zehazkian mai gainean dagona eta adostu dena, bihartik aitzin jakinen da, baino bueno, bai mai gainean behintzat gai batzuk jarri diren. Eta artean, orain sarreran aipatu dituzuen, 3 zutabe hoietan itzinera pausoak ematea, hau da, erregai fosilen lurperatzea nolabait ere loteslea bihurtzea, eta beraz petrolioa, gasa eta ikatza erabiltzetik usteko neurri vinkulantiak adostu alizatea herrialde hoien artean, 50 bat herrialde daude bertan, ez denak, eta hor eginen da bidetxo bat, eta bertzetik adibidez IPCC-aren paraleloa izaten alko zen, alako ikerlarien taldetxo bat ere osatuko dela adostu da, batez ere aztertzeko nola egiten alden nola egiten alden deskarbonizazioaren bide neurri zehatzekin, batez ere klima ekintzara bideratuta nola baitere. Horre zehazki, behar batetik heldu da konferentzia hau, Parisen ez dela, gasa, ikatza eta petrolearen aipamenik egin, jakin nahi du ere, zer dela eta gertatzen dau eta jakina delarikan ergai hauen eragina zein den? Bueno, zer dela eta gertatzen da, hor COP hoietan, Parisko akordio bezalakoa, beto eskubide moduko existitzen da, orden bilatzen dena da denen akordioa, orden herrialde batzuk espaldin badaude ados, badute erraistasuna betatzeko olako edo zein neurri, hartaz Parisko akordioan, ez da agertzen alako deus, Parisko akordioa, klima akordio nagusia da ezagunena, baina hor ez dira agertzen, ez dira aipatzen ere erregai fosilak, ez petrolio ez gasa ez ikatza, naiz eta, bistakoa da, mundu guziak badakigun horiek direla klima aldaketaren kausa nagusia bai. Ez da eskarian bakarrik jartzen da fokua, bai, eta beraz isuriak gutxitu behar direla, eskaria murriztuz eta bar, eta Santa Martan eskaintzan jarri nahi da gehiago fokua, ez da behar dela ekoizpena nola baiteren txikiagotu, baino, ekoizpenetik herrialde handitz ere bizi dira, petroestatuak deitzen dituzten hoiek, ekialde hurbileko zenbait, Errusia eta Estatu Batuak nagusiki, Estatu Batuak oroituko gara Parisko akordiotik atrazela berriz ere Trumpen bigarren legealdi honekin,
eta batez ere herrialde handi horiek, hau da, erregai fosiletan interesa handia dituzten herrialde horiek, batzen dute betoa alako erabaki loteslei nola baitere, ezta? Orduan, ez da berdina isurietan fokua jartzea edo erregai fosiletan, zaren isurietan jartzen duzunean fokua, bueno, hor gelditzen da alako ambiguetate handiago bat, eta baduzu joko margen gehiago, ez? Aipatzen alduzu, zuhaitzak eta teknologia desberdinekin, isuriak baituko dituzula, edo gertatzen alda, ez? Externalizatzea eta esportatzea isuri horietako batzuk bertze herrialdeetara, edo karbono merkatuen bitartez alako jokoak egitea, eta beraz, ez da berdina. Erregai fosilen jeitxieran fokoa jartzen denean, orden nola baitere joko zelaia bai aldatzen da, eta hor erran bezala lobby fosil eta herrialde fosil petroestatu horiek muturra makurtzen dutela, eta orain arte apenas ez dira aipatu, uste 2023an aipatu zirela COP batean bukaerako testuan lehen da biziko aldiz erregai fosilak, baina inondik ere ez dago erabaki binkulanterik zentzu horretan, ez? Iritzi artikuluan aipatu duzu ere nagusiki Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa oso fosilistak direla. Esango diazu zuzena ote den edo, baina Nafarroan bai ikusten dira, nabarmenki haize errota anitz. Garaian egindako lan horiek gaur egun nabaritzen dira? Bai, zalantzai gabe. Nafarroan egoera hobea da, naiz eta ez den guziz argitsua, Euskal Herrian orokorrean eta EAen batez ere beltza, ezta. Baina Nafarroan bai, bertako kontsumo elektrikoaren 100% ia aseko zen edo asetzen alko litzateke, bertako ekoizpen berriztagarriarekin, batik bat erran duzun bezala eolikoarekin, fotovoltaikoaren ekoizpena nahiko txikia da, baina eolikoarekin bai. Eta, bueno, horrek eramaten du Nafarroa bide honetik, batzuentzat ere aitzindaria izaten alda, baina beti horreturua bar da elektrizitatea dela energiaren zati txiki bat, bortzen bat bakarrik bai, 121 inguru, 122 inguru. Beraz, naiz eta 100 berriztagarriekin ase, bakarrik gure energia kontsumo osoaren, erran bezala, bortzen bat, ez? Orduan, Nafarroak erran nahi dut oraindik ere etxeko lanak baditu, eta handitz egiteko aitzinetik, batez ere akaso orain fokua fotovoltaikoan eta elektrifikazioan jarriz, eta, bueno, gero hor badago eztabaidarako bertze elementu bat, eta da Euskal Herriko ikuspegi nazional batetik, Nafarroak lur gehiago duenez, akaso ere ekarpen handiagoa egin beharko luke, ez bakarrik bere elektrizitate propioa asetzeko, baizik eta EAeri ere lagundu alizateko, zeren EAek bi gauzak ditu, lurralde ere txikiagoa, baina kontsumoen hirukoitza gainera, ezta. Beraz, bueno, bai, Nafarroan hortik, eta dire egiten, hor Itium bateria enpresaren albistearena, badakizue, eta autoen elektrifikazioan eta lehendabiziko pausoak ematen nahi dira, eta bueno, Nafarroa egiten bere bidetxoa iduritzen zait. Horre, hala ere, fosilak ustearen baitan trantsizio horretarako referentzia bat hartu beharko genuke, ze lurralde izan daiteke hau, eta ze neurri hartu dituzte? Fosilak usteko? Bueno, fosilak usteko bidean, Europan badira, nik uste dut adibide aski interesgarriak, eta kaso hoietan fokua jartzeak interesa handiena du guretzat antzekoenak izaten aldirelako, bai, orduen adibidez Danimarka izaten alda herrialde referentziazko herrialde bat, beren uste dut ekoizpen elektrikoaren segurazkere 180 inguru berriztagarria da, hidroelektrikoa ere sartzen delako, baina haize eta eguzki energiaren, batez ere haize energiaren ekoizpen handi batekin, ez, eta gorantzko joeran. Baina Europan badire herrialde handit deskarbonizazio hortan direnak, gehienak, errango nuke gainera, eta abiadura gero eta lasterrago batean, Erresuma Batuan gertatu dena ere izaten alda adibide, Erresuma Batuan 2024an etxizen bertako azken ikatz zentral termikoa, eta hoi bada zerbait, iraultza industriala hasi zen herrialdean bertan, ikatzaren herrialdean bertan, 2024an etxizen azkeneko zentral hori, hein handi batean, energia berriztagarriak sartu eta ordezkatu dituztelako, beraz hor badago bertze adibide bat, orain Erresuma Batuan, gutxi gora bera, 17. mendeko ikatz kontsumo berdina dute, bai, pentsa. Araino itzuli dire, Grezian gertatu dena ikatzarekin ere bai, ikatzaren enorketa ikeragarri lasterra berriztagarriak sartu diren aldi berean, edo baita Espainiar estatuen ere, Espainiar estatua ere referentzia bat
da Europar Batasunan, adibidez bere ikatzaren ekoizpena kontsumo elektrikoan, utxala da, uneko bat ingurukoa do izanen da, Asturiaseko ikastegiek eta etxi ziren, eta gainera Espainiakoa interesgarria da, zeren hor bai egon dela eoliko eta fotovoltaikoaren hazkunde haundi bat, bertze herrialde batzutan adibidez hidroelektrikoak badu presentzia handia, baina kasu honetan eoliko eta fotovoltaiko eta referentziatzat hartzeko zera interesgarria da. Eta gero, mundu guztian zehar badire herrialde interesgarria handi, Txina egiten nahi dena ere izugarria da, adibidez bere elektrifikazio maila 130 ingurukoa da, eta munduko herrialde populatuena, edo bigarren populatuena orain, izateko, ez da gutxi, Indian gertatzen ari dena, Vietnamen, Nepalen, baita ego globaleko herrialdeetan, Afrikan, Etiopian, Uruguayen eta bar, badire adibide handana bat, ez? Etiopiakoa ezaguna da, Etiopian adibidez, konbustiozko autoak importatzea debekatu dute, batez ere ekoizpen berriztagarria handia dutelako, eta beraz, autoelektrikoa lehenesteko bai. Eta hoi, nik uste notizia importantea da, azpimarratzekoa, ego globala, ari da handi batean, elektrifikazioaren aldeko lehia horretan. Guzti hauekin geldituko gara, Gorka Laurnaga, Stop Fosilak taldeko kida, mila esker gurean izategatik. Mila esker zuei. Ez dakit zer gertatuko zen hemen gurean Euskal Herrian debekatuko balitz Etiopian egin duten bezala konbustiozko autoen importazioa. Pentsatut, sekulako eztabaidak izango genitula. Zer iruditu zaizkizu adibide hauek, Ane? Ertz asko hein handi batean eskutik helduta jonbiaiala trantsizio energetiko horretan, eta oraindik ere lana dagoela, aipatzen zinuen autoen kontua, konbustiozko autoak debekatuz gero, zer geldituko zaigun ez, oain bertan espaldin badago planik, espaldin badago bermerik horiek gabe, mugikortasun bat eduki aldeula, beste kontu bat izan lehik ez. Nik uste gaku horti dagoela, eta gero baita ere, iruditzezat, Euskal Herrixak bai eukidoala kontzientzia bat ez, energia berriztagarrien kasuan, Gorka berak ere aipatu du Nafarroaren kasua, baina bai azken urtietan badagoala berriz ez, lehen planora etortzen debate hau, hein handi baten, herrietako mugimenduak ere, hauen aurkakotasuna saleratu deuelako ez, beraien mendietan, energia berriztagarrien planta hauek ipintzerako orduan usteet, hor, benetan lanketa handi bat egin behar dela, zenbaterainoko beharrezkoa izango dugun energia berriztagarri hori, eta energia berriztagarri hori non eta zein modutan nahi duen garatu, ez? Iruditzezat, horixe, debate hein handi baten interesgarria, baina baita ere peligrosua dagoela lehen planora gerturatzen, ez? Denaren kontra doan diskurtso honekin, eta hein horretan iruditzezat estofosilaren ekimenarekin, hain daitekeela ere bai, nola baiteko hausnarketa bat, eta lanketa bat denok ere ikas dezagunez, subiranotasuna nahi baldin bareu, eta benetan gainontzeko herrialdeekiko menpekoak espaldin badeu nahi izan, nazioartean orain ikusita nolako desordena dauan, eta honek espadeu nahi gure egunerokoa baldintzatzia ez, beharrezkoa dela ez, fosilizazio hau amaitzia, eta gehien bat energia berriztagarriekiko autu egitea, eta horretarako plan bat edukitzea ez, eta ni hori pertsonalki eskatzen hau, hein handi baten lehen planora etorri dan debate hau ez, energia berriztagarri guztien kontra egitea, modu individualista batetik ikusita, eta honen garapena kontuan hartu gabe, batzutan zilegi izan lehike instalazio batzuen aurka egitea, baina iruditzezat benetan lanketa handi bat egin behar dela gizartean. Laura, zuk zer diozu? Nik uste dut gauzak ulertzeko batzuetan atzera egin behar dela eta hobeto ikusten dira kontuak, ez? Autoelektrikoa asmatu zen 19. mendeko lehenengo erenean, hau da, 1832-19 artean hasi ziren garatzen ja kotxe elektriko bat, nahiko autonomoa zana, ez? Naiz eta prototipoak aurretik etorri. Eta urtetan, aukera hori, martxan jarri zen, geldo, baina 1920an, hau da, 20.
mendiaren hasieran bi gauza gertatu ziren auto elektriko horren garapena geldiarazteko. Batetik, petrolio erretzerba ikaragarriak deskubritu ziren munduan zehar hainbat lekutan. Eta bestalde batetik, asmatu zala arranke elektrikoa. Hau da, ordura arte auto elektrikoek manibela bat erabiltzen zuten, gogoratzen duzu pelikuletan nola bueltak eta bueltak eman berzizketen bira eta bira, eta orduan arranke elektrikoa asmatutakoan, eta hori ere izan zen 20. mendeko lehenengo 20 urteetan, orduan, ikusi zuten, urrunago, errezago eta aukera handiagoa zegoela, hau da, gasolinaren bidezko autoarekin, elektrikoarekin baino. Eta ja, 1930 desagertu ziren, praktikan kaleetatik auto elektrikoak. Noiz hasi izan berriro planteatzen beraien erabilgarritasuna? Petrolioaren krisia egon zenean, 1933an. Nik gogoratzen dut, hor egon zala hamarkada bat, non aukera hori kalean zegoen, eta imaginario kolektiboan ere, hasi zen planteatzen, agian elektrikora jo behar genuela. Baina ja 10-15 urtetan, hau da, ja 1980 ingururako, zeharo baztertu zen aukera hori. Txarra salako? Teknikoki desegokia salako? Ez. Orain ikusi dugu, orain nahi izan dutenean garatu da, eta itzelesko abiaduran garatzen ari da. Baztertu zen, hain zuzen ere, petrolioaren interesen inguruan zeuden hori interes ekonomikoengatik. Ikusi behar izan dugu nola berriro hasi den hori garatzen, teknikoki 50 urte beranduago. Eta ezin ziteken hau egin lehenago, jakina, egin ziteken. Orain egiten ari den hau berau, egin ziteken orain 50 urte, baina espada egin izan da, hain zuzen ere, momentu horretan, petrolioaren krisia amaitu, eta esaten ari naiz hori, 1993an hasi, eta 10 bat urtean horregon zen krisialdi bat, non, imaginatzen genuen gure burua autoelektriko bat gidatzen, eta kendu ziguten burutik, berriz ere, teknikoki esalako garatu, eta berriz ere, petrolioaren inguruko lobiek aurrera egin zutelako. Goizeko 9 eta 2 dira, azken ordukoi dagokionez gogora ekarri beharra dugu, Eusko Alderdi Jeltzalearen eta PSren arteko krisi hori, gogorak hartzerren, PSren txio baten ondorioz bertan bera gelditu da, Aitor Esteban eta Eneko Anduezak gaurko zuten bilera jeltzalek lotxagarritzat jo dute adimen artifizialaren bitartez Euskadi Buru Batzarreko burua igerileku batera botatzen erakusten duen irudia. Zalba Badiola, egunon? Egunon Peie eta egunon entzuleok, Estebanek Euskadi Irratian egindako elkarrizketa batean ostean piztu da guztia bertan adierazi duenez, jeltzaleen EH Bilduren eta PSren arteko elkarrizketetan aurrera pausoak eman dira estatus edo estatutu erreforma berri bat adosteko eta adostasunerako aurrera jarraitzen dutela nabarmendu du. Aurrera jarraitzen dugu, eztabaidatzen, paper barriak, gai barriak eta bar. Nik ez dut eperik ipini gure, baina bagabiltza aurrera. Jarraitzen dugu. Horren aurrean, PSek isa sare sozialean erantzun du, orain ura dagoela estatutu berriaren igerilekuan. Horrekin batera, Esteban igerileku batera botatzen duen adimen artifizialarekin sorturiko irudia argitaratu dute. Izan ere, otsailean Euskadi Buru Batzarreko buruak esan zuen estatutuaren igerilekuan ez zegoela urik. Berehala heldu da jelkideen erantzuna ere. Ez dagoela horrelako errespetu falta justifikatzen duen ezer txiokatu dute. Baieztatu dute ere, bertan behera gelditzen zela, gaurko aurreikusia zegoen Moncloa eta Aitor Estebanen arteko bilera. Gerora arkitu da, bilera hori Xabin etxean gauzatu behar zela, Aitor Esteban, Eneko Andueza eta PSOEko Antonio Hernandoren artean. Europa Press albiste agentziak baieztatu duenez, estatutu berria zen bilera honetako aipagai nagusia. Hain zuzen, aipagai honekin lotuta une batetik bestera Madrilera joko dugu, bertan bai dago gaurko honetan kontrol saioa eta bigarren galdera Maribel Bakero Eusko Alderdi Jeltzaleko legebiltzarkideari dagokio.
une honetan lehenbiziko galdera egiten ari da Alberto Núñez Feijóo, eta bere ostean, lehen galdera erantzun hoien ostean, esaten genuen moduan, Maribel Bakerok hartuko du hitza, eta Pedro Sánchezi galdetuko dio, ea zeintzuk diren bere lehentasunak, eta erantzun beharko dio ere, ea nola nahiko ote diren, gaur egungo aritmetika parlamentario horrekin erantzun. Ikusi dugu, orain une honetan Pedro Sánchezek Núñez Feijóori lehen galderaren erantzuna eskaini dio, honek galdetu baitio, ea noren interesei erantzuten dian gobernu honek, orain, bazpare, kuriositate pixkatik, entzungo du, ea ere zer dioen Feijóok. Tiene la menor idea, pero la pregunta es fácil. Mire, ¿le han escrito los médicos a usted? Sí. ¿Qué le han pedido? Dado que su ministra es incapaz de gestionar nada, que se reúne usted con ellos. ¿Se va a reunir o no? Esa es la pregunta. Mire... Medikuen greba aipagai aste honetan bai dutelako, 3. greba astea, eta gogoan dugu albiste izan zela ere, medikuek aldarrikatu zutela, Espainiar Estatuko osasun ministroa bere posiziotik kentzea negoziaketetan jarraitzeko, eta negoziaketak Pedro Sánchezek zuzenean bideratzea eskatu zuten, eta gainera, eskaera hori egin zuen bakarra, ez da Feijóo, orain egiten ari den moduan, Eusko Alderdi Jeltzaletikan ere eskatu baitzioten hori. Une honetan, bigarren erantzuna eman beharko lioke Pedro Sánchezek, Madrileko Kongresura. Muchas gracias, señor Núñez Feijóo. Señor presidente del Gobierno, cuando quiera. Presidenta, señor Feijóo, evidentemente usted sabe mucho de muchas cosas, mucho más que yo. Muchísimo más que yo. Es usted una persona muy preparada. Pero fíjese, este gobierno, señoría, lo que ha hecho ha sido poner en marcha un programa INVEAD para renovar la maquinaria y muchos de los equipamientos que son tratados en los hospitales sin tener competencia para ello. Sí, este gobierno, por ejemplo... Lasaio aski katramilatxua entzuten duzuen moduan eta ohikoa bihurtu den moduan, horne honetan peseko Kongresuko kideak txalotzen Pedro Sánchez, eta orain, une batetik bestera, baitza Maribel Bakerok hartuko du, esaten genuen moduan, gobernuaren lehentasunak zeintzuk izango diren galdetzeko, ea, baote dagoen Aitor Estebanen erreferentziari gaurko honetan. Cuando quiera. Por favor, silencio. Señor Sánchez, hoy la aritmética parlamentaria es perversa. Ayer tuvimos ocasión de ver que hay temas que necesitan un mayor consenso y hay otros que tienen que quedarse fuera del oportunismo político como el de mañana. Pero también hay temas de calado, que no sé si están entre sus prioridades, pero sí en las de muchas personas de Euskadi y del Partido Nacionalista Vasco, y que dependen únicamente de su voluntad y de su acción política. Por ello, ¿cuáles son sus prioridades y cómo piensa abordarlas con esta aritmética parlamentaria? Oraingoz galdera zuzena besterik ez dago memearen inguruko aipamenik, Sánchezen erantzun orain. Prioridades, porque si se fija, ahora mismo estamos hablando de muchas prioridades nacionales. Estamos viendo acuerdos del Partido Popular con Vox en algunas comunidades autónomas, cuya prioridad es la xenofobia, es el racismo, es la confrontación, es la polarización y es la segregación. Eso es lo único que pueden ofrecer el Partido Popular y Vox en los territorios en los que están gobernando y conforman mayoría. Mire, las prioridades del Gobierno de España las marcamos hace 8 años. Es crecer, es crear empleo, es redistribuir ese crecimiento entre la clase media trabajadora de nuestro país y es también afrontar las transformaciones digital, energética, que por cierto nos están haciendo mucho más resilientes ante los shocks energéticos derivados de conflictos bélicos en Ucrania o en Oriente Medio. Y es por supuesto también defender un orden multilateral que garantice la paz y la estabilidad en el mundo como garantía de la prosperidad de las naciones. Ese es el planteamiento que tiene el Gobierno de España, señoría, y para ello necesitamos varias cosas. La primera, más allá de la aritmética parlamentaria, oposiciones constructivas, posiciones políticas constructivas que piensen en el interés general y no el interés partidista, como hemos visto, por desgracia, en muchas ocasiones, cuando incluso grupos parlamentarios han votado en contra de reformas laborales que hoy están trayendo creación de empleo y también reducción de la temporalidad, o incluso también la revalorización de las pensiones conforme al IPC. Y todo eso lo hemos logrado con apoyos de grupos parlamentarios, tanto como el suyo y otros, y agradezco además esa posición constructiva,
como también con los agentes sociales, señoría. Ha habido importantes reformas de este país, como la reforma laboral, que no solamente... Oposizio eraikitzailea eskatu du Sánchezek eta esan du, aiertzalen oposizioa eraikitzaile ere badela, eta lehentasunak duela 8 urte erabaki zirela, hazkundea eta enpleguaren sorrera. Orain berriro hartuko du hitza Maribel Bakerok, aipatzen ote duen oposizio eraikitzailea delako horri buruzko bestelako zerbait. Partido muy propositivo, pero le voy a recordar, existe una huelga de sanidad. Ya le pregunté por ello. Seguimos no igual, peor, porque las listas de espera aumentan. En Euskadi ya han alterado la atención a 300.000 personas y han aplazado 8.000 operaciones, cuando se estaban recuperando los tiempos de espera. Y esta huelga no afecta a todos por igual, afecta a la sanidad pública, a Osakidetza, a esa que defendemos desde el Partido Nacionalista Vasco y que da servicio a vascos y a vascas. Y no nos venga a tirar el balón al córner de las comunidades autónomas intentando desplazar la responsabilidad cuando es un conflicto estatal que exige liderazgo. Haga lo imposible para llegar a un acuerdo, resuelva ya los motivos de esta huelga. Vivienda, para nosotras también es una prioridad. Y sabe que nos la tomamos en serio, pero no puede pretender que traguemos con todo lo que ustedes pretendan sin diálogo ni acuerdo. Esta crisis necesita altura de miras. Con los autónomos más de lo mismo, sin avances. ¿A qué están esperando? Tenemos muchos temas prioritarios pendientes. Amianto, el fondo siguen sin una respuesta justa. La prestación CUME convertida en un laberinto que desespera a las familias. Los coeficientes reductores para cuidadores principales de grandes dependientes y la de aquellos que han cotizado más de 40 años en el cajón del olvido. Podría seguir y, como ve, no he hablado de los pendientes del pacto de investidura, ni de las transferencias pendientes, ni de los proyectos de ley como la de secretos oficiales, que son sus promesas incumplidas. Quizás usted, en lo que queda de la legislatura, tiene solo como prioridad levantar un muro contra el fascismo y el trumpismo, y es legítimo y necesario, se lo reconozco. Ahí nos va a encontrar. A nosotros también, porque nunca nos hemos movido de la defensa de los valores democráticos. Ese es también nuestro objetivo. Pero no lo conseguiremos si, además del fondo, no cuidamos las formas y no nos respetamos los unos a los otros. Usted sabrá cómo quiere llegar hasta la convocatoria electoral, si quiere compañía o no, presidente. Ez da, aipamen zehatzik egin, ez dakit zeharkako hori, formak zeintzerena, ez dakigu, akaso hortikan etorriko ote zen edo, behintzat gure kuriositatea asetu dugu, eta Aitor Estebanen memeari buruzko aipamen espliziturik ez dago. Eta goizeko 9:12 direla, azken orduko gisa ere, esan beharra dugu, Nafarroan zehazki beste 7 torturatu aitortu dituela gobernuak, balorazio positibo egin du Nafarroako torturatuen sareak eta Gieri Zorrek osatzen duten egiaren garaia da dinamikak. Salba. Bai, adierazi dute ebazpen hauek urrats garrantzitsua direla estatu indarkeria gure lurraldean izan duen eragina agerian jartzeko eta urte luze zukatu edo isilerasi direnen errealitateak aitortzeko. Hala ere, argi adierazi nahi izan dute Nafarroan eta Euskal Herri osoan estatuak eragindako giza eskubideen urraketa larriak argitzen jarraitzea ezinbestekoa dela egia, justizia, erreparazioa, ez errepikatzeko bermeak eta memoria osoa oinarri izango dituen etorkizuna eraiki nahi badugu behintzat. 1976 eta 2002 urtean artean atxilotutako lagunak dira, gobernuak aitortu dituena, 16/2019 foru legearen babesean batzuk gainera 2 baino gehiagotan izan ziren torturatuak. Honako hauek dira: Javier López de Uralde Saez de Buruaga, Brigada Politiko Sozialak torturatua 74an, Santiago Hermida Díaz, Guardia Zibilak torturatua 82an, Carmelo Irujo Sanz, Espainiako Polizia Nazionalak torturatua 85an, Polizia Nazionalak torturatua ere Julian Nazar Nuin 85an eta Alberto Pio Iaga 85an, 86an eta 87an. Ze Barbarin, Polizia Nazionalak torturatua ere 1986an eta Jorge Txokarrozoko 1986an eta Guardia Zibilak 2002an. Egunaren nondik norakoak ere, ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon? Egunon pei, egunon entzuleok, gaurkoan Lakuako Gobernu Kontseiluaren ostean, Melgosa eta Ubarretxena sailburuen adierazpenak espero ditugu. Gasteizko Legebiltzarrean gainera gogora izango da urtengo balantzea eta hurrengo egitasmoak ekartzeko. Bizkaiko Batzar Nagusietan ere kontrol saioa dute, oposizioko taldeek galdera igorriko diote Aldundiari edukitzaile handien inguruan, eta bestelako politika aipagaietan esan dugu EAJ eta PSOE arteko harremanaren jarraipena egingo dugula, baita Kongresuan ere. Donostiako EH Bilduk agerraldia egingo
egingo du bestalde turismo politikaz, gainera geroa baik prentsaurrekoa eskainiko du Nafarroako abiadura handiko trenaren proiektua delata, eta Nafarroan geratuko gara, Iruñan Joseba Siron alkateak eta urbanismo lantaldeak erorien monumentua bisitatuko dute. Kongresuko plenoan berriz Belpozuetak Espainiako gobernuari galdera igorriko dio Montejurrako biktimen inguruan gertakarien 50. urte urrenean. Bestalde, Nafarroako ikerketa batzordearen baitan, aurrekontuen estatu idazkari ohiaren txanda izango da asteazken honetan. Kontu gehiago, Eusferak ekimenen aurkezpena egingo du eta Ezkaban elkarretaratzea egingo dute bertako etxebizitzen babes ofizialeko izaeraren amaiera salatzeko. Lan munduko albisteetan Zumarragako udaletxearen aurrean ekintza deigarria egingo dute Gipuzkoako egoitzetako langilek, 171 greba egunen ostean, gainera Estaila, CSK, CGT, CNT eta Solidari sindikatuek maiatzaren leheneko mobilizazioak aurkeztuko dituzte. Kiroletan, itzordu esanguratsu bat gaur Bilbao Basketek Europako kopako finala jokatuko du PAOKen aurka iluntzeko 8etan Miribilan, eta irratian ere zuzenean kontatuko dizuegu gainera. Eta kulturan berriz, Max Sarietarako finalistak iragarriko dituzte goizonetan. Donostiako giza eskubideen jarraipena egiten segiko dugu bestalde, Pasaian Itsas Festivalaren aurkezpena egingo dute, Donostiako Elkarren datorren udan ezkara hemen biziko eleberria aurkeztuko dute, Mandasko Dukean Maria Reimondezen basatiak begirada batilekoari gorputz askotarikoetatik, eta amaitzeko Develop dantzak Begoña Arroyo aldekoa eta Jon Beitia omenduko ditu Bilbon dantzaren egunean. Pauze hauekin geldituko gara, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideok ez badu nabarmentzeko jazuerarik? Bai, adibili beharra dago Ordizia inguruan peile istripua egon delako, ene bat errepidean 422 kilometroan Lasarteko norantzan errei bat dago itxita eta horren ondoriozko autopileketak 3 kilometro. Ados, eguraldiaren xetasunak Ikerri Berluzeak. Eguraldia erabat ezegon kortuko zaigu asteazken honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta han hemenka zaparrada txiki batzuk botako ditu, bereziki Bizkaia eta Araba mendebaldean eta Pirinioetan hala ere oso gutxi botako du eta gainera goizean zehar pixkanaka giroa lasaitzen joango da, eguerdi alderako erabat aterik geratuz. Eguerdian, arratsaldeko lehen orduan, zerua argiago agertuko zaigu eta giroa lasai izango da, baina arratsalde erditik aurrera berriro ere bero hodeiak garatu eta ekaitzetara joko du. Arratsalde erditik aurrera lehenbizi ekaitzak bereziki Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian emango dira, tarteka gogotik botaz. Ondoren, Ilunabarretik aurrera eta bereziki gau partean mendebaldetik barrena beste ekaitzaldi bat sartuko da eta orduan Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan ere ekaitz handixamarrak izatea espero da eta ez da bazertzen gainera uneren batean kaskabarra botatzea ere. Haizeak egotik eta bizi joko du, naiz eta goizeko lehen orduan Bizkaiko kostaldean ipar ukitu bat izango duen, temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 10 eta 14 gradu bitartean errendituz, maksimoek aldiz ipar isurian gora egingo dute hego haizeari esker, hego isuri aldean aldiz behera, ipar partean maksimoak 22 eta 26 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isuri aldean aldiz 20 eta 24 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak gaurkoan Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean, baina bereziki Lapurdin. Informazioaren aria. Laneko ongizateaz hitz egitea, prebentzioaz hitz egitea da. Komunikazio argiak, antolaketak, plangintzak eta langileen parte hartzeak lan ingurune seguruagoak eta osasungarriagoak sortzen dituzte. Lanean ongizatea sustatzen dugu. Prebentzioa da abia puntua. Osalan, ekonomia, lan eta enplegu saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. Etxean berrikuntzak egin behar dituzu, behar duzun guztia daukagu. Sukaldeak, bainugelak, zeramika, armairuak, leihoak, zoruak, ateak, denedarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena eta aholkularitarik onena mota guztietako etxeetan espezialistak direnen eskutik. Bai, Alkainen! Maiatzaren lehenean langileok eragin. Etxe bizitza eskubidearen alde. Kalitatezko zerbitzu publikoen alde. Soldata eta pentsio duinak defendatzeko. Maiatzaren lehenean kalera. Mobilizazioak eskualde guztietan. Langileok eragin. Lan eta bizimodu duinak langileontzat. Maiatzaren lehenean mobilizatu. Lab, Euskal Sindikalismo eraldatzailea. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.
Goizeko 9:20 gaurkotasunak apur bat aurrea hartu digu, baina itzuliko gara orain bai, erregai fosilak berriro aipatzera, analisi maiten orean gabiltzalako, Laura Mintegi eta Ane Urkirirekin, eta aipatzen genbiltzan Euskal Herria ze egoeratan dagoen, edota zer nolako erreferentziak egon daitezken nazioartean, baina Gorka Laurnagarekin ez dugu aipatu hor beraiek beraien iritzi artikuluan agerian utzi duten elementuetako bat, iritzi artikuluan aipatzen zuten besteak beste, muskizen izan zen benzeno iesa, pasadira, hainbat aste horretaz, eta, ez dakite uste duzuen ondorioren bat ikusi beharko genuken, edota akaso sozialki edo agenda politikoan presentzia gehiago izan beharko luken jazoera honek. Laura, zurekin hasiko gara orain. Bai, batzuetan pentsatu egiten dugu, kontxo, ezin dela ezer egin alako inposaketa edo interes ekonomikoen aurrean, ez? Eta derrotismo moduko bat egon daiteke pentsatzen duzunean, azken finean nahi duten moduan, eta ez dago zer eginik, eta ez da egia. Ez da egia. Hau da, amaiera batzuetan urrun ikusten da, edo momentuko dinamikan zaila da pentsatzea eragina duenik mobilizazio popularrak, baina badu, orduan bai muskizen eta bai beste hainbat lekutan egiten ari diren agerpen horiek, ez dira utsalak, ez dira alperrikakoak, eta nik uste dut hildo horretatik segitu behar dela, ez? Hau da, Euskal Herri honek gainera baditu garapen historikoak tamaina handikoak. Hau da, ez badugu Euskal Herri nuklear bat da, hain zuzen ere, mobilizazio ikaragarriak egon zirela hainbat hamarkadatan. Eta gauza bera esan daiteke hainbat gauzei buruz, ez? Hau da, lurraldea, egin zan gero autobia, bai, baina askoz ere kondizio hobeagoetan eta askoz ere hobeto pentsatuta hain zuzen ere mobilizazio popularrari esker. Orduan, nik uste dut, bai benzenoren kasu honetan, bai muskizen dagoen mobilizazio historikoa eta bai beste arlotan ezinbestekoa dela, herritarrok gure esku daukagun ahalmen hori, eta da kesa, kalean kesa, horrekin segitzea. Bai, zentzu horretan, nabarmendu nahiko neuke ere bai, uste dut Salvak bere kronikan azaldu doala, ez? Irene Belez ministroak, Kolombiako ingurukiro ministroak azaldutako hitzak, eta hor nabarmendu beak esaten dugu, kutsaduraren gatik espaldin bada ere, gerrari lotuta dozelako fosilak, bintzat honekin bukau beharko deula, ez? Eta adierazgarri iruditzezatez, ematen dalako ja nahiko ez dela gizartearen kutsadura erregai fosil hauen aurka juteko, baizik eta orain, ez? Gerrak edo nazioartea hain katramilatuta dagoen egoeran, ez? Geure irabazirako edo geure benefiziorako hobeto izango dalako erregai fosil gabe bizitze duzte. Tenore horretan, gozela, ez? Ez dakit hainbeste kutsadurak inporta digun muskizen bizi ez gehan ontzat. Antzeko esaten genuen, astelen honetan, Astigarragako alkatearekin, horre birziklatzeari zegokionez, ez baizik inguru giroagatik, baizik eta ez birziklatzeak ekarri dezaken kostuatikan hilabeteko faktura. Claro. Bakion bizi nahi egun, eta bakiok ere bandeu aurrea basura birziklatzeko modu bat, organikua, ez? Kompostajia eginda udalerrian, eta asko apuntu geak, ero, zabor bilketanko zerga txikiago ordaintzen degulako, ez? Orduan, hori da, da kutsadura edo da benefizio propiorako zerbaitek mugitzen gaituela. Nahi depentzau, biak izango kasu askotan biek bultzatuko gaituztela, eta bultzatuko ez doan kasu horretan, bentsat kutsadurakin komprometitzuta ez dagoen horretan, beste zehoz ere bilatu biharko dela, ez? Horren aurka joateko, baina irutzezat hori, Laurak aipatu deu, duela 40 urte eta zela Lemoizko zentral nuklearren aurka, edo inkluso Garoñakoaren aurka ere zenbat jende mobilizatu zen, horiei esker egun Euskal Herrian ez dakau energia nuklearrik,
Baina ez dakit sortuko konpromisua badauan orain, adibidez, Muskizeko Petronorreko zentral hori emititzen ari den kutsadura gelditzeko. Nahiko noan pentsau baetz, baina iruditzezat, duela hilabete bat gutxi batzuk gertatutako benzenoaren kasu hori ere apaldu dela, Zaldibarren ere ikusi izan, ez? Momentuan, bai, mobilizazio jendetsua egon zala, ez? Zabortegi eredu horren kontra, baina gero luzarora apaldu egiten dira borrokak, eta ez dakit, ez noa nahiko ere hemen izan lehen hobeto borrokatzen zalaz, iruditzezat garaiak aldatu egin diala eta garai bakoitzak bere borroka eskatzen doala, baina kaso orain mugitzen gaitu norberaren benefiziorako zerbaitek kutsadura orokor batek baino. Testuinguru horretan galdera bat egin nahi dizuet, nik ere pentsatzen dudalako askotan borrokari dagokion elementu horri buruz, eta ezakit pentsatut, eta akaso ere ez da izango ere borrokatu behar den hori, hor bestelako posizioan dagoen hori ere agian indartsuago bihurtu dela edo? Ez dakit, formazio marxista jaso genuenok unibertsitatean beti ikusten dugu borroka edo interese talka guztien atzean daudela interes ekonomikoak, ez? Ez da ardura momentu batean gatza den borrokarako aitzakia, edo petrolioa den, edo txipak, edo mikrokonduktoreak. Hau da, munduan beti egongo da elementu bat, urregorria egongo da elementu bat, beti interes ekonomikoak eragiten dituena. Baina jakina, interes ekonomikoak ez datoz bat normalean jendearen interesekin edo beraren ongi izatearekin edo beraren bizimodu duin eta justuarekin. Eta orduan hor talka bat sortzen da eta borroka dago. Egia da, inoiz ez dela bera eta inoiz ez dela berdina, anak esaten zuen eta ados nago berarekin, moduak eta intensitateak ere aldatu egiten dira batetik bestera. Baina funtzean dagoen dinamika beti da bera. Hau da, interes ekonomikoek beraien onerako gauza batzuk nahi dituzte, normalean interes horiek kontra doaz jende gehienarekin, herritarrekin, eta orduan talka sortzen da. Orduan, ze borroka mota eta ze intensitaterekin eta ze modurekin aldatu daiteke batetik bestera. Baina dinamika hori, tensio pultso hori, aurrez aurreko hori beti egongo da eta egon behar du. Egon behar du eta gainera horri esker lortu izan da gizarte orekatuagoa, gizarte justuagoa eta gizarte, ez dakit nola esan, ekilibratuagoa batez ere alde sozialen arteko diferentziak handiak ez izateko. Orduan, asmatzea da, kontua, momentua, beti ez dugu izango indar berbera eta beti ez dugu izango agian motivazio bera, baina hori hor dago eta ziklikoa denez, beti agertuko da, modu batera edo bestera. Baita, esan nahiko neuke gero ere bai, gizarteak evoluzionatu dela modu batea, noen erosotasuna asko miresten da, asko nahi izaten da, eta normalian borroka hauek, o energia berriztagarrien alde, edo berziklapenak esfortzu bat eskatzaio norperari. Zabor bakoitza bere kutxan gordetzia, konpostaje egin behar baldin bezu kutxa batea jun eta hori aparte egin. Eta iruditzezat, gizartea badagoela egoera baten, non erosotasuna asko baloratzen da, eta hori hausten doan edo zerren aurka joateko joera bat ere badagoela. Eta iruditzezat, eta horregatik esaten noan lehen ere, iruditzezat lanketa eder bat egin behar dela gizartea kontzientziatzeko nola, edoze borroka kolektibo, edoze etxetik azten dan, edoze keinuk ere kolektibotasunian eragina dakala, eta kolektibotasun horretako onura, gero onura pertsonala ere badala. Eta hori, berziklapenakin pasatzen da, energia berriztagarriekin pasatzen da, autoaren erabilerarekin pasatzen da, eta iruditzezat, benetan, badagoela gizartea fase baten, on berriz ere lanketa handi bat egin behar dela,
Lanketan dabiltzanak goizeko 9:30 direlarik ere esango dugu. Hilabete honetan Argantzunen Trebiñu eguna burutu da, 28 urteren ostean. Eskualdearen aldeko jaialdia izan dau, baina izaera aldarrikatzea baduen ekimena ere. Helburuen artean Trebiñuko zonaldeari ikusgarritasuna eman eta bizi duen egoera administratiboari konponbidea ematea aldarrikatu dute. Honetaz gehiago jakiteko, Igone Zubizarreta, Argantzun ikastolako zuzendaritzako kidea eta irakaslea, eta Pablo Ortiz de la Tierro, EH Bilduko kidea eta baita ere, zazki, Trebiñu, Arabara, anexionatzeko maiko kidea dugu. Egunon, zer moduz? Egunon. Igone, 28 urtenen ostean, nolatan izan duzu, Trebiñu eguna berpizteko idoia? Bueno, ikastolan irakasle talde bat geunden, zerbait antolatu nahian, hasieran buruan genuen Trebiñutarrok antolatzea eta herriko elkarte eta pertsona ezberdinekin elkartu ginen eta Txingoka kultura elkartearekin. Eta hortik atera zen pizkat ideia, gu hasieran ideia bat genuen, baina mahai gainean jarri zen berriro Trebiñu eguna berpiztearen ideia, eta horrekin aurrera egin dugu. Eguna ez ezik aldarrikapenerako ere balio izan zuen jardunaldiak. Pablo, nola ikusten duzue gaur egun Trebiñu Arabara batzeko aldarrikapena? Bueno, aldarrikapena beti horregon da, eta, justo dia, Kainaren iruan ja sortu formatizatu genuen maia biogalen artean, eta, hortik kasi ginen, kasi da gauzak mugitzen pizka bat. Igone, zure kasuan? Berdina, azkenean urteetan ikastelan lanean eta azkenean egunerokotasunean ditugun trabei ikusgarritasuna eman behar zaio eta garrantzitsua iruditzen zaigu aldarrikatzea Trebiñun bizi den egoera. Zehazki adibide batea aipatzarren albiste izan genuen gurean ere, zenbait familiak ere bermeak eskatu dituztela euskaraz ikasi ahal izateko. Nabaritzen duzue, zuek eskolan honen bueltako kezkarik? Bai, azkenean ikastola duela 22 urte sortu zen, momentu horretan barrendegian euskaraz ikasteko aukera bakarra zen. Gaur egun egia da Bentaz de Armentiako aurreskolan ere aukera hori dagoela, baina ikastola Trebiñun sortu zen, Trebiñuko jendeak euskaraz ikasteko aukera hori izateko eta euskarak presentzia izateko barrendegi osoan, beste udalerri batetara desplazatu beharrik izan gabe. Pablo, ikusi dut baita ere, eta jakin badakigu Kastilla eta Leongo hauteskundeak izan zirela berriki, zuek nola bizi izan duzu hau, ikusi dut ere emaitzetan parte hartzeak gora egin dula? Herrian zegoen ez da kartelik ere, kanpainarako eta etxeetan propaganda elektorala jaso genuen, baina hori bakarri eta egun hortan, betiko lekuak bozkatzeko, irekita zen den, parte hartzea oso herria baino gutxiagoa izan zen. Eta une honetan, jakin nahi dugu, integrazio mailaren egoera nolakoa da? Ondo, harremana ona daukagu lau alderdien artean, eta, lan egiten ari gara poliki, herrien atxikimendua jaso genuen, horre 41 herrietatik jaso genuen, eta orain hori sinaderen biltzetarekin gaude, eta urrengo asteetan bilduko gara berriro jakiteko nola dagoen. Horre, zehazki, Gaztela eta Leongo administrazioari dagokionez, ez dakit, badute integrazio mailaren berririk eta bertako aldarrikapenen berri izatean zein izaten da jasotzen den erantzuna? Momentuz ez dugu jarri harremanetan instituzioekin, Burgosekin bai, baina Gaztela eta Leoneko landik ez dago gobernuan, Gaztela eta Leonen. Eta, asmoa daukagu instituzio guztiekin
udaletxea. Bai Arabakoekin, bai Gaztea eta Leongoekin. Igone, horre, hezkuntzari dagokionez, zehazki, hezkuntza arloko irizpideak, autonomia erkidegoek aplikatzen dituzte, zuek nabaritzen duzue, naiz eta ikastola izan, horre ikasi eta landu beharreko edukietan, horre Gaztela eta Leonen eragin hori? Gu hori, aipatu dudan bezala ikastola duela 22 urte sortu zen, eta hasiera batean bakarrik Argantzunen geunden, baina gero orain duela, 2027an hanka bat atera berri izan genuen Araba ofizialera, arrazoi horregatik pizkat hor irizpide desberdinak daude, eta guk euskal kurrikuluna jarraitzen dugu, baina egia da biztanleei begira eta gure ikasleen familientzat eta bai badaudela hor traba batzuk, errolda duzunaren arabera irizpide batzuk edo beste batzuk markatzen direlako. Pablo, zu izan zinen, Argantzungo alkatea, eta jakin nahi dugu, baita ere, baldintzapen hori ere sentitu ahal izan dituzu, esaterako, pentsatzen dut, bote prontoan imaginatu daitekena da, administrazio dokumentazio guztia, elebakarra izango dela? Bai, ofizialki ateratzen da udaletxetik Burgosera edo Gaztea eta Leonera bakarri gaztelaniaz da. Eta bai herrietan bandoak eta hori elebidenak jartzen dira. Eta, Arabako aldundiarekin, elebiduna. Jakin nahi dugu, zer eskatuko zeniakete Euskal Herriko administrazio honetan? Hori administrazio guztia nahi gainean jarri behar dute gaia eta irtenbide bat eman behar diote, diogu arazo honi, eta arazo berri bat aspalditik dator, leheneko saiakera naban integrazioa izan zen iaia orain dela 5 urte, eta orain jarraitzen dugu. Eta Igonezuk? Azkenean, Pablo aipatu duena, aspalditik datorren borroka bat da, eta nik uste herriak nahi duena entzun behar dela, eta azkenean ere praktikotasun batera jo beharko genuke, eta ea bingoz, Trebiñu Araba den. Igone Zubizarreta eta Pablo Ortiz de la Tierro, eskar mila goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. 2 minutu goizeko 10:00 gutxi izan daitezen, eta orain helduko diogu, eguneko albistere izan denari, zehazki peseren txio baten ondorioz, lehen aipatzen genuen moduan, bertan bera gelditu da Aitor Esteban eta Eneko Anduezak gaurko zuten bilera, jeltzalek lotxagarritza jo dute, adimen artifizialaren bitartez, Euskadi Buru Batzarreko burua igerileku batera botatzen erakusten duen irudia. Estebanek Euskadi Irratian egindako elkarrezketa baten ostean piztu da guztia, bertan adierazi duenez, jeltzaleen EH Bilduren eta PSeren arteko elkarrezketetan aurrera pausoak eman dira estatus edo estatutu erreforma berri bat adosteko eta adostasunerako aurrera jarraitzen dutela nabarmendu du. Aurrera jarraitzen dugu, eztabaidatzen, paper barriak, gai barriak eta bar. Nik ez dut eperik ipini gure, baina bagabiltza aurrera. Jarraitzen dugu. Horren aurrean, PSek isa sare sozialean erantzun du orain ura dagoela estatutu berriaren igerilekuan, eta horrekin batera Esteban igerileku batera botatzen agertzen den adimen artifizialarekin sorturiko irudia argitaratu dute, izan ere otsailean Euskadi Buru Batzarreko buruak esan zuen estatutuaren igerilekuan ez zegoela urik. Berehala heldu da jelkiden erantzuna ere. Ez dagoela horrelako errespetu falta justifikatzen duen ezer txiokatu dute, eta baieztatu dute ere bertan behera gelditzen zela gaurko aurreikusi eta zegoen Moncloa eta Aitor Estebanen arteko bilera. Gerora argitu da bilera hori
hori Sabin Etxean gauzatu behar zela, Aitor Esteban Eneko Andueza eta PSOEko Antonio Hernandoren artean. Europa Presa albiste agentziak baieztatu duenez, estatutu berria zen bilera honetako aipagai nagusia. Erreakzioak ere segituan etorri dira, Maribel Bakero diputatu jeltzaleak esan du, PSeren argitalpenak ez duela inongo justifikazioarik, baina PSen erantzuna da zer egingo ote duen EAJkoak haserretu baldin badira. Gaurko honetan, Espainiar Kongresuko kontrol saioan, adi, entzun dugu goizeko 9 aldera, erreferentzia zuzenen bat ote zegoen adimen artifizialaren bitartez sorturiko memeari dagokionez, ez da adierazpen espliziturik egon, Maribel Bakero bere galderara mugatu da eta Euskal Herriko hainbat kontu aipatu dizkio. Akaso bai aipatu du formak zeindu behar direla, baina ez zuzenean adimen artifizialarekin sortutako meme horri erreferentzia eginez. Eta gaurkoan zaila bada ere irratitik azaltzea memea nolakoa den, esango dugu ikusten dela, Aitor Esteban Irribarretxu, igerileku batera botatzen, atzean 4 pertsona daudelarik txaloka eta beste albo batean Euskadi aurrera dion pankarta. Ez dakit, zer iruditzen zaizue gertatu dena, neurriko izan da EAJaren erreakzioane? Ez dakit nola baloratu guzti, alde batetik PSeren txioa, ez dakit zeinen ideia izan den eta noiz ikusi deuen zilegi hori txiokatzea ideia ona izan zitekela, akaso intentzio batekin txiokatze zeuen eta intentzio hori izan EAJ sumintzea, izan daiteke EAJaren erantzuna ere. Iruditzen zat, gainera ez dakit dan nahite egindakoa katxa, nahi gabe egindakoa, Moncloa aipatzezan txioan, ez da editatu, gerora jakin zen, ez? Kongresuko pasilloetan jakin zen ezela Moncloan, baizik eta PSerekin zela, ezela Pedro Sánchezekin. Ordoz, irutzezat, hainbat keinu alde batetik izan daitekeela, ez? Gainontzeko edabidek ere esan dugu, ez? Sekulako honek bien arteko gatazka handitu lezake eta gobernua puskatu edo behintzat deskonfiantza bat eragin lezake, edo iruditzezat, dozela pentsatzen bakoitza, urrengo urteko hauteskundeetara begira, bakoitza bere posiziotik, bere marragorriak finkatzen, baina hemendik urte betera ere, edo EAeko hauteskundea dozenean ere, ez dakit, bien arteko harremana apurtzekoraino ematen doan honek, edo dan apur bat, antzerkia bakoitza bere burua atera nahi doalako. Eta gai honekin gomendatuko noan gaur garako editoriala, iruditzatelako, horrelako, gaina sare sozialetan emandan gatazka honek gero EAeko gobernuan eragina dakalako eta paralisi bat ere ekartzen doalako, ez? Alde batetik izan leike Euskararen legean, izan leike etxebizitzaren legean, bien PSE EAJ hainbat arlotan ez daude adostu halko zeuen, adostasun batzuk lortu halko zituzten EH Bildurekin, baina biek alabiek ez duen nahi izketan egin EH Bildurekin. Eta horrek dakar, nolabaiteko paralisi bat, eta uste dut, horrelako txikikeriak edo beraien arteko trifulka hauek ez luketela eraginik eduki behar gobernabilitatean. Eta hala bada, gobernabilitatean beraien arteko ezin ikusiak eragina baldin badaka, izketan egin beharko da, beraien arteko paktuek ze zentzu daukaten. Segituan aipatuko du gobernagarritasuneko elementu hile, baina Laura zure iritzera ezagutu nahi dugu? Bai, bat nator funtzioan esan duenarekin, ez? Alde batetik nik ondo ikusten dut alako broma tontuen aurrean plantu egitea eta esatea izu. Hau ez da hemengo modua, ez da hemengo estiloa. Orduan alde horretatik, txalo txiki bat, EAJ plantatu egin denean. Baina gero plantatzeko modua pizkat umekeria iruditu zaitez. Hala, horrein enoa bilerara. Bazeuden beste modu batzuk, ze ulertu behar dugu bilerak garrantzitsuak direla, eta ez badira bertan bera utzi badaitezke alako tontokeria bategatik, edo tontokeria, alako gauza bategatik,
Orduan, ari zaio kentzen garrantzia beraien jarduera politikoari, eta hori ez dut ondo ikusten, ez? Baziren beste modu batzuk protestatzeko eta esateko hori ez da bidea. Hemen finean dagoena da, EAJak daukan dilema, eta dilema handia da, honezkero ja dibortzio batera heldu badira, eta ulertzeko da, nola lortuko duen estabilitatea mantendu nahi badu berriro ere boterean. Arrotuta dago Alderdi Sozialista, oso representazio txikiarekin dagokiona, baina askoz ere representatuago dago erakunde guztietan, gain errepresentatuta dago, eta momentu batean, eta gainera, hau bero ari da aspaldidanik arrotuta, eta orduan, EAJ alde batetik dago ja nekatuta, gilegikiria horiekin, gilegikiria berbalak, normalean, eta bestelakoak ere, ze Jaurlaritzan bertan dagokiona, baina askoz ere representazio handiagoa, eta beste alde batetik arazoa dauka, ez badazue, orduan nor. Ze zoe azken finean nahiko merke atera da politikoki. Ez dio konzesio handirik egin behar izan. Garesti atera zaio irudiaren aldetik, baina politikoki oso kostu txikia dauka zoe batekin negoziatzeak. Txikiago ere ukiko luke PP batekin, baina zer gertatzen da, agian PPri ez diola ematen zenbakia aliatu ona izateko. Eta noski, Euskal Herria Bildurekin oso garesti aterako litzaioke politikoki, orduan bai. Orduan bestelako politika sozialagoa, eta independenteagoa egin beharko lukelako. Eta horri dio Bildurra, hor dago arazoa. Hain zuzen, gustatuko litzaiake kokatzea, gatazka honen hasieran sorburua, Aitor Estebanen adierazpen batzuk izan dira, Euskadi Irratian eskainitakoak estatutsari buruzkoak, hor egin zuten meme Alderdi Sozialistakoek, eta Eusko Alderdi Jeltzalekoek bertan bera utzi duten bilera, estatusari buruz hitz egiteko da. Orduan, zentzu horretan ni pentsatzen dut, hemen metaforikoki esango dut, hemen arazoa edoaren sorburua piztin igerileku horretako ura baldin bada, zergaitik anuko egiten diozu ze kloro bota behar den bilera horretara. Hain justu agian izan beharko luke kontrakoa egiteko arrazoia, motivazio gehiagorekin bilera horretan bertaratzeko, ez dakit? Edo bileran azaltzeko, EAJ ez dagoela, horrelako, sare sozialetan horrelako memeak erabiltzearen alde, ez? Eta apur bat muga gorri horiek ere zentzu horretan jartzeko. Laurak esan duan bidetik, ez? Iruditzezat, PSeren txioak eztabaida politikoa asko jaizten doala, baina iruditzezat baita ere, Andueza buru denetik eroso sentitu dala horrelako tenorean. Hortan iruditzat ere, hau dala, PSE berri baten, ez dakitan, kanporako itxurakeria daukatela, eta gero barrurako beste egoera baten eztabaidatzen dituztela gauzak, eta horregatik, akaso, Esteban zegoen baikor goizeko elkarrizketa horretan, baina egia da, eta hau kuriositate bezala, ordubietako gaur egun ikusita dena baikor zan, eta ordubiterdietatik aurrera estanda egin zoan guztia, gero teleberri ikusteko aukerek enoan izan, baina egia da, diskurtzua oso diferentia dela. Goizeko elkarrizketa horretatik abiatutako ondorioak atera ostian, eta gero sare sozialetan estanda egin eta gero beste kontu bat da. Gaur bilera hori espaldin bada noiz egingo da, lehenago beste bilera bat egongo da, beraien ikamika hauek konpontzeko, ez dakit, baina iruditzezat, beraien dinamika honetan, iruditzezatela harreman oso toksikoa dela, eta ikasi beharko deuela harreman toksiko hauetatik ateratzen ere, elkarrizketan egin beharko deuela, lehenuo edo beranduago. Gero gainera, PSeren jarrera ere, azerretu badia, azerretzia, ez tegit, dos gauza batzuk ez diela kointziditzen, eta ez dakidan PSeren kanpaina bat kanpora begira, eta gero barrura beste jarrera badakan, baina hori, nik hartze diot zentzua behintzat kanpaina posible
begira. Horre aipatzen zenuela Anduezarena, eta alderdi sozialistaren bueltan egon diren ikamikoiek, ganbarako, Radio Euskadiko ganbaran esaten zuten Andueza nahiko torero dela. Horrekin egiten zuten lotura ezakit. Nik uste eroso sentitzen dela, tenore horretan, baina egia da ere bai, eztabaida politikoa asko jaisten doala, eta ez dakit horrekin kontziente dan, eta gero Laurak esan dugu hasita edo arrotuta daudela, ez dakit arrotasun hori dan, edo beraien barne inkestek, edo zerbaitek pusterako arrazoiak ematen dixuen, edo zer den, baina egia da, zenbait kontuta, niruditzen zait, hankamotz ere badozela, eta ez dela arrotute egoteko bezalakua. Horre, txin Laura, beste galdera bat daukat, segitan pasa behar dugulako urrengo aipageira barkatuko didazue, baina horre garako editorialak gaur aipatzen zuen EAJak EH Bildurekin adostu dezakela euskara eta PSarekin etxe bizitza, baina, claro, galdera garrantzitsuena hori nola egiten da, Laura? Bai, parkatu lehenago moztu badute, saiatu ganaz. Esaten denuen arira, profesionalago jokatu behar da. Hemen ezin da alako umekerietan ibili, ez? Oda, bilerak ezin dira utzi azerraldi pertsonal bategatik. Profesionalak bagara, eta bilerari daukan garrantzia ematen badiogu, ezin da bertan bera utzi. Beste gauza bada gero, itxustea edo agerian jartzea besteak egindako gehiagikiria hori, ez? Nere ustez hanek esaten zuen eta nator. Zergatik dago arrotuta PSE, zuzen ere ikusten duelako EAJari, oso urten bide gutxi gelditzen zaiola kide bat eukitzeko erakundetan egon alizateko urrengoetan, ez? Ikusteko dago egongo denala, ez? Nik uste dute gero eta gutxiago, baina nahiko desesperaturik ikusten da, eta orduan, klaro, ikusten du, beste sozioak edo esnaikoak edo bestela exigenteagoak izango direla. Orduan, zuke parkatu, zeirazu berriro... Nola egiten den akordia batekin eta besterekin ikusita... eske EAJaren aldetik ausardi minimo bat eskatu behar zaio. Hau da, benetan sinisten badu esaten duena, ahoa bete egiten zaio esanez Euskararen aldekoa dela batetik eta mundu guztiarekin hitz egingo duela. Sinistu egiten baldin badu, orduan koherentiago izan behar du diskurtsuaren eta ekintzen artean. Eta askotan, ni zutan jartzen naiz, sarritan, ikusten dudanean nola betetzen zaien ahoa esanez guztiekin hitz egingo dugula, eta gero, maigainean daukate, EH Bilduren proposamena Euskararen inguruan, edo etxebizitzaren inguruan, edo hainbat konturen inguruan, eta ez da erantzun ere. Orduan, kontxo, koherentiago izan. Hau da, etxurakeria da hori. Eta orain oso dilema komplikatua dauka. Hanek ere aipatu du, ez? Hauteskundeak bueltan daude, urtebetea falta da, baina makinariak martxan dituzte guztiek. Eta orduan ez da horren beste zenbat boto eukiko dituzten, baizik eta norekin elkartu. Eta arazo hor dago. Hau da, norekin elkartu, PPk ez du zenbaki nahikorik izango. EAJ arropostuta dago. PSOE sozialistak ez dira oraindik konturatu, ez dute ametitu gutxiengoa direla. Ez dute ametitu, ez zeren urrengoa liratekela, ez balira makulu beharrezkoa EAJarentzat. Italian esaten da ez dioko utile, tonto util gaztelaniaz esan da, ez? Behar dituzte oraindik ere. Eta horregatik daude hain arrotuta. EAJaren larruan egoterik ez nuke nahi. Halako dilema daukate. Tita batean, egin behar dugu salto hurrengo aipageira izan ere Jose Miguel Etxeberria Naparrak terrorismoaren biktima izendapena jasotzea eskatuko du familiaren posizioa respetatu gabe desagerpena Gasteizko Zentro Memorial de las Víctimas del Terrorismo sartu izan asalatu dute.
Familiak giza eskubideen behatokiak eta egiari zor fundazioak iragarri dute biktima izendapen espedientea berriro zabalduko dutela. Halaber, Nazio Batuen bortxazko desagertuen lantaldeari ere biktima izendapena eskatuko diote. Eskaera hau Naparraren kasua, familiaren posizioa errespetatu gabe Gasteizko terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroan sartu ondoren etorri dira. Bertan ikus daitekeen ausencias presentes desaparecidos por terrorismo en España izeneko erakusketan hain zuzen. Erakusketa horretan Etxeberriaren desagerpenaren eta heriotzaren egiletza etari egotzi diote, naiz eta bahiketa Batallon Basko Espainolek 3 gainartu zuen. Naparraren anaiak adierazi du denak ez duela balio, terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroak kontakizun bakarra ezartzeko egiten duen borrokaren izenean. Jazotakoaz gehiago jakiteko gurekin da, Eneko Etxeberria, Jose Miguel Etxeberriaren anaia, egunon? Egunon. Ostiralean kexatu zinaten Gasteizko Centro Memorial de las Víctimas del Terrorismok antolaturiko azken erakusketaz. Jaso duzu erantzunik? Erantzunik ez eta zuzenekoak, eta, kontua da, nola esan, garrantzitsuena ez da zer aipatzen den edo ez den aipatzen. Beraiek ere, oendikan etaren egideza indarrean ikusten dute, gu ja aspaldidan hori ja ukatuta daukagu edo baztertuta daukagu, garaian egindako elkarrizketak eta erakunde armatuko zehakidekin eta da. Ez, kontua da zer ez dena aipatzen. Eta aipatzen ez dena nola, Jose Miguel, bortxazko dezaketa baten kasu bezala onartuta dago 2014 urtetik aurrera Nazio Batueko erakunde partetik. Eta horrelaxeko zea nola zaten da deskripzioa edo, onarpena izatea, gauza bat da importantea. Nazio Batuak, orduan, kasu hau onartu izanak, suposatzen du, beraien aburuz ere, estatuak bere atzetik egondako ekintza bat izan zela. Bestena zer luke horrelaxekorik esango. Bai zuzenean edo esatean bezala bere akiestentziaren bitartez. Eta hori da ere, zerbait ere mindu izan gaituna, ez? Hori da kontua. Horre zehazki, erakusketan ere aipatzen da hori, etak desagerrarazi zuela, ezagit hori baieztatzeko jakin ahal izan duzu, zertan oinarritzen diren, zentroen memorialeko hauek? Suposatzen dut ere, horren arte izan den, egi ofiziala bezala egoazen esatea, ez? Bere garaian ere horregatik gen, etzeolako, inolako nola esaten den, zantzurik ere, esan ziguten ere, Auzitegi Nazionaletik, etzeola zantzurik ere, terrorismoko ekintza baten ondorioko kontu bat izan zenik. Eta hori da, hortan ikuste dut oinarritu direla. Irekita bezala dituzte, bi hildo horiek, baina gu garbi daukagu. Betidanik, Batallon Basko Espainolen ekintza bat izan zela, eta hori da kontua. Horre, estatu terrorismoari dagokionez ere, elkarrizketa esanguratsua irakurri ahal izan zen, atzo El País egunkarian, bertan Juan Luis Cebrianek ere esan zuen, besteak beste, estatu terrorismo aurretiaz ja egina zegoela, antolatua zegoela, eta Felipe Gonzálezek egin zuen bakarra, apur bat egokitza bera izan zela. Zagit, estatu terrorismoaren biktima bezala, halako adierazpenek zer egiten dizute? Hori gauza jakina da. Gaur kontua izan zen bigarren belaunaldi bat bezala esan dezakegu, estatu terrorismoaren kontuan. Hasierakoan, AAA, Batallon Basko Espainol, GAE, hainbat eta hainbat markako bezalako taldeek eragin zuten estatu terrorismo hori. Eta gero izan zen batez ere horren jarraipen bat, da kontua. Eta kontua da ere, guk ja 2008 urtean eta 2013 urtean jaso genuela estatu terrorismo biktimatzat onartzea Jose Miguelen kasua. Eta hortan dago, baina kontraesana hor bertan dago, gure anaiaren izena bertan agertzen balin bada, horrek esan nahi du, beraiek onartzen dute terrorismoaren biktima bat dela. Eta hotxe dago gakoa, kontraesan utxat bai da guztia. Orain zehazki eskaera horri berrekin diozue, zer espero duzue? Zer espero dugun? Zenborak esango digu zer espero dugun. Estatuarekin jolasean, harremanetan balin bazaude eta
Jade inoiz zer esango duenik, nondik irtengo denik eta bere garaian ere Jon Iñarritu Bilduko kongresoan, eredunak, baizea garbi eta galdera sorta desente egin zion bere garaian gobernuari, eta berak ere, esan da, Frantzian gertatutako kontuak zirela, eta barreko kontu, hortan, ezerretan gelditzeko gauza, bai. Zazki baita ere, eskaera horren elementuetako bat ere bada, estatu frantses zein estatu espainolak aktiboki lan egin behar dutela kasuaren ikerketan, eta jakin nahi dugu, une honetan ze puntutan dago bilaketa eta ikerketa, duela pare bat urte, azken bilaketak, azken eskabazioak burutu ziren. Orduan ja bukatu ziren alde horretatik behintzat Frantzian egin beharreko lanak, eta inpaz momentu batean gaude. Batez ere, zantzuak edo nondiken jo ere ezin dugu egin, ez dakigu nola, zertan edo nola abiatu. Eta orduan berritxiko dugu berriz ere, eta eskaera berriz ere jarriko dugu martxan. Kontua ere, sekretu ofizialen legean dago, bertan egon daitezkeen edo dokumentuak eta azaleratzeko egingo ditugu ahalegin guztiak. Eta, hortan ari gara orain, buru belarrik. Guzti hauekin, geldituko gara, Eneko Etxeberria, Jose Miguel Etxeberriaren anaia, eskar mila gurean izategatik, nahi duzuen arte. Zuei eskarrak ere, venga, gure partetik. Eta dauneko 10 heldu direnez, eskerrak, Ane Urkiri eta Laura Mintegi gaurkan bixi-bixi biligarela, nahi duzuen arte. Aio. Bai, agur. Goizeko 10 dira. Irungo taxien sektoreak apirilaren 4ko gauean izandako eraso basati basalatu du. Orain eman dute jazoeraren berri eta sektorean indarkeria areagotu dela ohartarazi dute. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pegi, egunon entzulei ere, pikoketa kalean izan zen eraso hori, zerbitzuan zegoen taksilari bati herri eta egin zion pertsona talde batek, eta likidoa zeraman edalontzi bat jaurti zuten bere ibilgailuaren kontra. Gidaria gertaturikoa aurpegiratzeko jaitsiztenean bizkarretik eraso egin zioten eta bortizki kolpatu zuten taxi bidasoa elkarteak ohar batean azaldu duenez. Herriko 59 profesional biltzen ditu elkarteak. Eraso horren ondorioz, taksilariak masailezurra hautsi zuen, ezkerreko begian isuri handia izan zuen eta beste zauri larri batzuk ere izan zituen. Hainbat egunetan proba medikoak egin ondoren gaixoari larrialdiko ebakuntza egin behar izan zioten joan den astean kolektiboak emandako informazioaren arabera. Irungo udaltzaingoa gertakarien ikerketa arduratu da eta sektoreak salatu duenez indarkeria gero eta handiagoa da. Horren ondorioz gero eta taksilari gehiagok ez dute gaueko ordutegian lan egin nahi beste eraso batzuen beldur. Testuinguru horretan onartezina iruditzen zaie funtsezko zerbitzu bat ematen dutenek bizimodu atera edo osotasun fisikoa arriskuan jarri artean aukeratu behar izatea eta segurtasuna indartzeko neurriak eskatu dituzte. Eta kulturan ere aipagai bat Euskal Herriko dantza profesionalen elkarteak ADEK dantzaren balio kultural, hezitzaile eta soziala aitor dadila eskatu dute dantzaren egunari begira zabaldu duten komunikatuan. Sektorearen prekarizazioa salatu eta dantzaren ekosistema jasangarri bat eraikitzeko eskaria luzatu dute. Dantza lanbidea da hezkuntza, kultura eta enplegua. Eta hala eta guztiz ere sektore prekarizatuenetarikoa izaten jarraitzen du arteen eta kulturaren barruan gutxien aitortzen dena. Lerroburu horrekin zabaldu du elkarteak apirilaren 29 honetan ospatzen den dantzaren egunari begira osatu duten komunikatua. Izan ere, aurtengo mezuan dantzaren munduak bizi duen prekarizazioa salatu eta urte batzuetatik ona egoera larrian dagoela ohartarazi dute. Kulturaren Euskal Behatokiak ADErekin elkarlanean egindako 2022ko urriko txostenean jasotako datuei erreferentzia eginez, gogora ekarri dute inkestatutako profesionalen gehiengoak sektorearen barruan egonkortasuna lortzeko zailtasunak aitortu zituztela, izan lana beste sektore batzuekin konbinatzeko izan duten beharragatik, dela lana eta prestakuntza kombinatzen jarraitzeko egoeran egoteagatik edota dantzaren beste sektore batzuetan parte hartzeagatik. Soilik 13,4 adierazi du ibilbide erraza izan duela dantzaren munduko lan egonkortasunerantz, ikuspegi horretatik arrakastatsutzat jo daitekena aipatu dutenez eta nabarmendu dute lanaren aldizkakotasuna sektore artistikoen egiturazko ezaugarri bat dela. Agerian geratzen da lan egindako hilabeteen batez bestekoa 8,4 delarik.
Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafiko aldetik aipatu dezakegu amaitu direla autopilaketak, ohiko autopilaketak Bilbo inguruetan, eta bestalde N1 errepidean Ordizian eta Lasarteko noranzkoan egondako istripu bat ere, bertan trafikoa eragozten ari zena eta autopilaketak sortzen ari zena, hori ere konpondu dutela dagoeneko eta autopilaketak ere amaitu dira. Eta gaurko eguraldiaren informazioaren berri, Iker Ibarluzeak. Eguraldia erabat ezeon kortuko zaigu asteazken honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta han hemenka zaparrada txiki batzuk botako ditu, bereziki Bizkaia eta Araba mendebaldean eta Pirinioetan hala ere oso gutxi botako du eta gainera goizean zehar pixkanaka giroa lasaitzen joango da, eguerdi alderako erabat aterik geratuz. Eguerdian, arratsaldeko lehen orduan, zerua argiago agertuko zaigu eta giroa lasai izango da, baina arratsalde erditik aurrera berriro ere bero hodeiak garatu eta ekaitzetara joko du. Arratsalde erditik aurrera lehenbizi ekaitzak bereziki Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian emango dira, tarteka gogotik botaz. Ondoren, Ilunabarretik aurrera eta bereziki gau partean mendebaldetik barrena beste ekaitzaldi bat sartuko da eta orduan Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan ere ekaitz handixamarrak izatea espero da eta ez da bazertzen gainera uneren batean kazkabarra botatzea ere. Haizeak egotik eta bizi joko du, naiz eta goizeko lehen orduan Bizkaiko kostaldean ipar ukitu bat izango duen, temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 10 eta 14 gradu bitartean errendituz, maksimoek aldiz ipar isurian gora egingo dute hego haizeari esker, hego isurialdean aldiz behera, ipar partean maksimoak 22 eta 26 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean aldiz 20 eta 24 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak gaurkoan Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean, baina bereziki Lapurdin. Guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko Itxaso. Bai, berarte Pegi. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, ondorengo minutuetan, bigarren kafea. Ondo izan, aio! Naiz irratia. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela gure txoko honetan doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa benetan berezia dela iruditzen zait, denak dira bereziak, baina hau benetan berezia dela esango nuke. Izan ere abia taldeko lagunen kantu puska bat ekarri nahi dizuet. 2026an bigarren diskoa kaleratu dute, Omen izenekoa, eta ze esan, benetan maisulan izugarria iruditzen zait, diskoa bera eta taldea bera oso proposamen berezi, goxotasunez egindako eta benetan ez galtzeko moduko proposamena dela iruditzen zait. Amaia Iriartek jotzen du txeloa eta kantuan aritzen da, Elena Irak biola kantuan ere aritzen da, Maia Iribarnek biolina jotzen du, hau ere kantuan ibiltzen da, eta Maiana Agerrek biolina jotzen du ere eta kantuan aritzen dira. Beraz, ezagutzen ez badituzue, ikusiko zenuten, laua hots direla, eta esango nuke hori dela soken erabileraz gain, nola ez, abia taldearen berezitasun handiena. Herri kanta jorratzen dute, folklorea hitz peligrosoa da, baina euren proposamenak hori du ardatzen ere ustez, ahotsen jolas hori harmonia eta benetan soken mundu berezi hori. Izugarrizko taldea da, berriz diot, zuzenean ikusteko aukerare izan nuen, eta benetan ezagutzen ez duenarentzat, entzun zazue 2026an kaleratu duten Omen disko puska eta gustoko baituzue, Animalia naiz eta izenekoa ere.